Arrasti honen hori, Laurak eta 3 minutu direnean, ekainaren osoko bilkurari aurre egingo diogu, eta horretarako lehenik eta behin beti egiten duan iragarkia gurekin dauden auzokide entzako, baldin badaude. Una advertencia previa: los vecinos y vecinas tienen a su disposición el servicio de interpretación simultánea con los aparatos a tal efecto disponibles según se entra por la puerta a la derecha. Eta beraz, hasiko ginateke inork ez baldin badu ezer esaten osoko bilkuraren gai zerrendarekin. 82. puntuan hain zuzen, Getxoko Udalbatzak 2018ko maiatzaren 30ean egindako aurreko ohiko osoko bilkuraren akta onesteko proposamena dekogu. Ezta aktaren inguruan ez dira aldaketarik ez iradokizunik aurkeztu, beraz inork ez baldin badu ezer esaten onetzitzat eman dezakegu akta eta hurrengo puntura pasatzen gara. Lehendakaritza eta gizarte zerbitzuaren esparruan 83. puntuan osoko bilkurak egiteko araubidea aldatzeko onesteko proposamena. Idazkari jauna. Batzordearen proposamena hau da. 2015ko ekainaren 30ko osoko bilkuran onartutako akordioa hartutako erabakia indarrik gabe uztea. 2. Getxoko Udaleko ohiko osoko bilkurak hileko azkenetan goizeko 9:00 egitea. Abuztuko ohiko bilkura talde politikoren batek eskatzen badu egingo da bakarrik eskaera 6 lan egun horretik eta gai zerrendan sartu nahi diren mozio eta interpelazioaren zerrenda aurkeztuta. 2. Aipatutako eguna jai egun balitz ondorengo lan egunean egingo litzateke ordu berdinean. Koldo Iturbe. Arratsalde on guztioi. Gaur gobernuak proposamen hauek dakar pleno honetara. 2011 urtetik plenoak arratsaldien izatea planteatu dugu talde politikoek eta horrela bozkatu egin dugu 2011 eta 2015ko ekaineko ezoiko osoko bilkuretan. Pleno horietako aktetan irakurri daitekenez, bozeramaile ezberdinen hitzetan herritarren parte hartzea izan da irizpide nagusiena arratsaldez ordutegia ezartzeko. Sinestu egin da arratsaldeko garaia egokiagoa zela jendea hurbildu, hitza hartu eta pleno honetan parte hartzeko. Hauz estator bat 2011 urtetik plenoetan bata besteren atzetik gertatutakoarekin. Datuek horrela erakusten dute eta askoz jende gutxiago dator arratsaldetan plenoetara. Haueki borobila izan da, denok onartu beharko genuken errealitate bat da. Ondorioz, arratsaldeko ordutegiak ez du parte hartzea areagotzen, ez da bermatzen ere. Honi gehitu balko genioke, gure plenoen iraupena, adibide gisa azkenengoa, 12 inguruan bukatu zena, herritarren parte hartzea zigortu egiten dituena. Hitza hartzeko asmoarekin datorrenak, orduak itxaron behar dituelako bere txanda hartu arte. Noiz eta gauez. Arrazoi nagusia hau izan da, gobernu taldeak talde politikoei helarazi zien planteamentu berrirako proposamena. Plenoak goizetara pasatzerena. 2011ko egoera aurreko errealitatera bueltatuz eta parte hartzeari bidea emanez. Bide horretan eta aldik eta kaltek itzinkiena egiteko asmoarekin, ekaineko osoko bilkuran gaia onartzea eta uztaileko plenotik aurrera goizez izatearen akordio proposamena ekartzen dugu. Egia da parte hartzarena ez dela arrazio bakarra eta labur bilduz esamarko genuke lan bizitza eta familia bateragarri egitea baitare dela beste arrazioren bat. Beste erakunde batzuek hartu dituzten erabakien hildotik goizeko ordutegiekin ez bakarrik zinegotzion onunarako baizik eta udal honetako langileentzat eta pleno posible egiten duten enpresetako langileentzat bateragarritasun horren aldeko apostu garbia egiten dugu. Horrela, aitortu eta martxan jarri du, adibidez, Nafarroako Legebiltzarrak hemen gauden indar politiko guztion adostasunarekin. Gaur pausu garrantzitsu bat emango dugu, herritarren parte hartzearen beharrezkorapenean eta etxe honetako langileen zinegotziok barne, lan bizitza eta familia bateragarriagoa egin dezaken neurri honekin. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Enrique Olaso. Arratsalde on guztioi.
Koldok esan dituenaz aparte, aipatu nahi genituzke beste gauza batzuk. Kargu honetan, eramaten dudan urte terdian, zailtasunak izan ditu nire jardunaldi profesionala zinegotzi karguarekin bateratzeko normala den moduan. Ustekabeko batzar ordutegi aldaketak egon direnean zailtasun hauek handitzen joan dira, eta holan izan da. Aldaketa batzuk finkatu dira eta nire ezintasuna ere. Datorren ikasturterako proposatzen duzuen aldaketa nire ordutegi laboralean bete-betean sartzen da. Goizean, erabateko nire lan orduetan guztiz. Aldaketa honek nire asteko lan jardunaldia guztiz desorekatu egingo du zailtasunak eta ezintasunak handituz. Adibide gisa, plazaratu dut nire kasu personal hau, baina ez da persona baten kasua bakarrik. Antzeko zailtasunak izango ditu eguneko lan ordutegia arrunta duen edonork. Eta hori lan iraunkorra daukagunok, baina pentsa ezazue zer gertatzen jakon, aulagoa den lan bila dabilen beste persona bat egongo balitz hemen. Asko zailtasun gehiago. Osoko bilkura honetan, politikan aritze profesionala duzuen personek gehiengoa zarete. Aldiz, eta hori gertatzen da ere, zuk aipatu duzu Nafarroako parlamentoan. Gehiengoak liberatuta egongo dira. Aldiz hemen ez. Beste lanbide batekin batera, udal ardura dugunok gutxiago gara, baina gure zailtasunak askoz gehiago dira. Hiritar gehienek dituzten zailtasunak, edo eukiko lituztekenak honetara etorriko balira. Zailtasun berezi horiek dira gehien zaindu beharko genituenak. Eta antolaketa proposamen honek kontrako bidea egiten du. Neurri handi baten, etorkizunean zelako udala izango dugun mai gainean jartzen ari gara gaurkoan. Neurri handia edo neurri txikian, zen neurri txikia da, ezta? Profesionalki politikan aritutako zinegotzietako kopurua handi dezala nahi badugu hauze da bidea, norabide honean zoazte bide honekin. Aldiz, zinegotzi aldi baterako gizarte zerbitzua dela ulertzen dugu guk, eta profesionalizazioa salbuespena izan beharko litzateke eta aldi baterakoa. Zinegotzien gehiengo baino gutxiengo izan beharko litzateke politiko profesionala. Eta galdera bat egiten diogu gure buruari. Politikak zein bidea hartu beharko luke? Entender la política como una dedicación profesional cambia el politika ikuspegi bezala hartzea, hori egiten duenaren ikuspegi aldatzen du. Eta hori hemen egitea arrisku bat da. Hau ez da Nafarroako parlamentua. Profesionalki dedikatzea urte luzez politikara, are gehiago aldatzen du ikuspegia, eta hori hemen gehiagi gertatzen da. Eta horrek arriskua gehitzen du. Kezkagarria da nolako normaltasunarekin onartzen ditugun lan egoera batzuk izan beharko ez luketenak, eta dakarkizuen proposamenak ja arazoak dituztenak handitzea baino ez dute egiten. Eta etorkizunean segurenik etorriko direnen arazoak baita. Kontrako norabidean dijoa udala herritarre irekitzearen kontra. Ustez, aurrera baino atzera pauso galanta, esesko borobila. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Nerea Jarrubia. Kaixo, arrastion guztioi. Gu EH Bildutik behin baino gehiagotan azaldu gara udalbatza goizean izatearen aurka. Are gehiago, EH Bildu udalbatza honetan ordezkaritza lortu zuenean, izan zuenean 2011 lehenengo aldiz, hori izan zen mahai gainean jarri genuen lehen eskakizunetako bat. Eta mahai gainean jarri genuen, jarri genituen arrazoia gaur hemen ere jartzen ditugun berberak dira.
Alde batetik dakizuen bezala, EH Bilduko zenbait zinegotzi liberatua egon arren beste batzuk hemendik kanpo lan egiten dute, erakunde zein lantoki ezberdinetan, gehienetan goizez izaten da jardun hori. Hala, udalbatzak eragin ditzake lan eragozpenak ekidin aldera udalbatzak arrastietan egiteak laguntzen du, zalantzarik ez. Gogoratzen dugu gainera, lehen ere Enrikek esan duen bezala, gu geu ez garela politikan esklusibidade osoarekin lan egiten dugun politikariak. Bestelako gure lanetan ere dihar dugu, eta honek aldaketa honek eragiten duena da zailtasunak ekartzea ere esan dudan bezala gehienetan goizetan egiten dutelako nire kideek lan. Hauze alde batetik lehen arrazoia. Beste aldetik baina, guretzako garrantzi gehien daukan bigarren arrazoia zera da, zuek aipatzen duzuen berbera. Parte hartzea, baina beste ikuspegi batetik. Izan ere, udalbatza egiteak herritarren gehiengoaren zati bat udalbatzan parte hartzetik kanpo uzten ditu. Bai, goizetan egitea, zati handi bat, jendartaren zati handi bat kanpoan uzten ditu, eta horiek dira zuzen ere ikasleak eta langileak. Gogoratu behar dugu langile gehienek goizez egiten dutela lan, bada bai noski zati bat arratzaldez egin dezakena lan, edo 6-ak 5-ak arte egiten duena lan, baina horrek berdin arazoak izango lituzke ere goizean etortzeko eta parte hartzeko. Ezin dugu herritarren parte hartzea adierazpen testimonialak egitera mugatu edo parte hartze prozesu konkretua, guk beste parte hartze batean sinisten dugu. Beraiek ere udalbatza honetan eta beste marko batzuetan parte hartzeko eskubidea eta beharra dutela uste dugu EH Bildutik. Eta zuek eskaintzen diezuen bakarra hori da, momentu honetan ere askotan kritikatu dugu zelako parte hartze eskasa planteatzen den marko honetan, espazio honetan, non herritarrek bakarrik euren kezkak eta aldarriak asaltzera etor daitezkeen plenoaren bukaeran, ruegos eta preguntas izeneko atal batean, eta ostean alkateak askenitza izan dezake. Badauka askenitza, eta eurek ere askotan ez beti rebatitzeko aukerarik ere ez daukate. Hau da zuen parte hartzea, defendatzen duzuena, badakizue guk ez dugula horrelako parte hartzerik nahi, eta behin baino gehiagotan adierazi dugu hori marko eta espazio ezberdinetan. Eta gainera, esan nahi dugu parte hartzea gure ustez kadukatuta dagoela erabat. Beste garai bati erantzuten dion parte hartze kadukatua da, orain dela mendeak sortutako edo egondako egitura eta sistema politikoi erantzuten dio, eta ez dugu uste inondik inora gaur egungo errealitateari erantzuten dionik. Eta bai, guk badauzkagu aukerak eta alternatibak badaude, guk uler dezakegu herritar bat ezin dela hemen egon gaueko 11 arte, gaueko 10 arte, baina badaude bestelako bide batzuk errasteko parte hartzea. Eta horietako bat da, eta behin baino gehiagotan ere azaldu dugu, izan zitekela posible udalbatzaren tarte batean herritarrentzako parte hartze tartea irekitzea. Izan zitekeen 6-etatik 7 arte edo bestelako bitarteko batzuk jarraitezkela, bestelako mekanismo batzuek bermatu dezaketela herritarrek denbora konkretu batean parte hartzea. Gainera, ez dugu onartzen eta ez dugu onartuko herritarren parte hartzea gehiago murriztea. Eure hitza ematea udalbatza honetan gero eta zailago bihurtzea, eta hori da egiten ari zaretena udal gobernutik. Gainerako edo, behintzat alderdi batzuen oniritzearekin. Gurearekin behintzat ez, eta argi gera dadila, beraz ezezko borobila bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Eduardo Andrade. Eskerrik asko alkate jauna. Alderdi Popularrak alde bozkatuko du, denbora daramagu eskatzen eta bada garaia taldeak, gobernu taldeak ona proposamenak hartzeagatik. Koldok esan duen bezala 2011an tamalez erabaki zen osoko bilkurak arratsaldean egitea. Ordura arte ikusi ziteken goizean egiten ziren bilkuretan, hiritar asko egoten zirela, jubilatuak, ikasleak,
langileak, ze 9:00etan hasten ziren plenoak, 12:30 aldera bukatzen ari ginen, ordu ona zen, eta jende etorri egiten zen. Aktak begiratzen badira, sarrera erregistroak begiratu, eta hiritar asko etortzen ziren eta parte hartzen zuten, eta gai askori buruz hitz egiten zuten. 2011 geroztik, hiritarren parte hartzea gutxitu egin du da, eta protesta jakin batzuen kasuan salbu, desagertu egin da parte hartzea. Plenoak amaiezinak dira, gure hiritarren beharrei erantzuten ez dieten gaien eztabaidekien, arratsaldeko 4etan etortzen dire hiritarrak, 7etan 8etan alde egiten dute. Beraz, hiritarren parte hartzeari buruz koldok esan duena egia da. Ez dute parte hartzen, eta ikusko duzu goizez azten garenean, nola parte hartuko dute. Goizan etortzea atseginagoa da. Berriro diot, etortzen ziren gukekoek ez duzu ezagutu. Bueno, bildukoek ere ez justu beraiek sartu eta plenoak aldatu ziren, baina hiritarrak ona etortzen ziren, eta gai interesgarri askori buruz hitz egiten zuten, orain ez dator inor. 7 urte behar izan ditugu, bai, hala izan da, 7 urteetan hiritar askoren parte hartzea galdu dugu. Eta gero, gai pertsonali buruz hitz egiten dugu. Ni ez, bakoitzak mundu bat daukagu, esperientzia bat, bizipenak lan egiten dugu, beste batzuk etxean lan egiten dute, enpresa pribatuan, batzuk nahiago dute etxean lan egin eta ez enpresa pribatu batean, danok bat egin nahi dugu bizitza pribatua eta lana, hori aukera bat da zinegotzia izatea, ez da bete behar bat, hemendik teorian ez du inor bizi behar, baina orduan, puntatu nahi duenak, badaki ze baldintzatan. Hau borondatezkoa da, ez da derrigorrezkoa. Orduan zuk izena ematen duzu, jakinda baldintzak direla goizan eguerdian edo gauean izena ematen duzu edo ez. Eta etza zaizu gustatzen, ezin duzulako kompatibilizatu eta zure lan esperientziari lehentasuna eman nahi baldin badiozu, politika ez da derrigorrezkoa. Zuetariko bakoitza aspertzen zaretenean uzten duzu eta kito. Gure atzetik asko daude gure lekukotasuna hartzeko, gure zinegotzi kargu hartzeko. Beste kontu bada, karguari heldu nahi diozuela, eta hori arratsaldean ez bada, ez, zuek ez bazatozte beste batzuk etorriko dira. Hemen egon dira zinegotziak liberatuta lan egin dutenak, beste batzuk ez, baina asko pasatu dira. Zuek ezin zaretela etorri, beste batzuk etorriko dira. Ni ezin naizela etorri, beste bat etorriko da. Beste bat ez emalabekin egon nahi duela, beste bat etorriko da. Hau ez da derrigorrezkoa. Egin duzue defentsa bat ideia batzuena plenoan. Ez pentsatu zuengan, pentsatu hiritarrengan. Eta hiritarrak goizan etorriko dira, ez arratsaldean. Eskerrik asko, beste norbaitek, Ike Prada. Eskerrik asko. Voy a empezar por el final. Atzetik hasiko naiz. Compañero Eduardo. Eduardo Laguna, karguari heldu. En fin. Hemen badaude batzuk ondo heldutakoak. Eta gaua ez da ere duintasun kontua. Parte hartze politikoa zentzu guztian albidetzea da. Hemen proposamen bat egon da, parentesi bat egin daiteke adibidez. Ez gaitu zuen gainatuko. Aldaketaren arrazoia egiteko ematen duzuen arrazoia, ez. Ez da parte hartzea gehitzeko bidea goizez jartzea. Oso azkar egin daitekelako hiritarren ordutegi buruzko balantze bat. Plenoetara etortzeko. Eta plenoak hain luzeak baldin badira, goizeko 9:00etan bukatu eta 5:00etan bukatu daiteke egun batean. Hori gure antolakuntza kontu bada. En fin, es que la parcialidad de los argumentos argudioen partzialtasuna bateratzea, kompatibilizatzea alegia baita klase politiko profesionalak eskubide guztia dauka eskatzeko eta baldintza hobeak edukitzeko, baina baldintza bezala ja klase privilegiatu bada berez. Baldintzak zentzu guztietan
con la compatibilización de otras actividades, pues bueno, si nos ponemos en politika eta beste lan batzuk konpatibilizatzea, alde horretatik klase politikoa klaseri privilegiatuena izango litzateke. Eta bai, ez dugu geure arazoetaz hitz egingo, baina ni bestea ura izan daiteke. Eta batako baitere gauza bat ahazten duguna. Hiritarren parte hartze politikoa ahalbidetu nahi badugu, nahi duen taldean parte hartuz adibidez, ez diogu bat ere errazten. Uste dut, are gehiago gutxitu egiten duela hiritarren parte hartze politikoa. Eta gehitzen du politikaren profesionalizazio baldintzak. Hori garbi dago. Gainerakoa, errespetu guztiekin. Proposamen hau hiritarren parte hartzearekin lotzea lelokeria bat eta beste kontu garrantzitsu bat. Legegintzaldi hau 15ean hasi 19ean bukatu zen. Bai. Las reglas de juego a mitad del partido. Joku erdian aldatzen dira gauzak. Eta gure bizitza legegintzaldi honetan parte hartzeko planifikazio egindak geneukanekiko errespetu falta bat iruditzen zait. Bozketara pasatzen gara beraz, proposamenaren alde, sozialistak, jeltzaleak eta alderdi popularra, abstentzioak, Ciudadanos, aurka, guk Getxo eta EH Bilduk, beraz, onetsita geratzen da proposamena eta hurrengo puntura pasatzen gara. Mozioak eta interpelazioaren esparruan, 84. puntuan, PP alderdiko udal taldeak aurkeztutako mozioa, Sarriko kaleko 11.1 etxebizitzak eraiki eta urbanizatzeari buruzkoa. Eskari jauna. Alderdi Popularra dauka hitza. Gracias, señor alcalde. Buenas tardes a todos de nuevo. Arratsaldeon, señor alcalde. A pesar de las innumerables 2007 prentsaurreko jendaurreko agerraldi eta aldarrikapen ugari egin arren Maidaganen eta Orduñako portuaren inguruan bizi diren herritarrek leku horren egoera jasanezina pairatu behar dute oraindik ere. Parke publiko batez eta etxebizitza sozial batzuez osatuta egon behar luke. Egon behar lukeela diogu udalaren utzikeriaren ondorioz herritarrek ezin dutelako gozatu 2111 metro karratuko parke publikoaz, 51 zuaitzez, 79 merleku plazaz, 21 kale argiz, 29 bankuz, 6 paper ontziz eta 74 etxebizitza sozialez. Adierazi diguten Eusko Jaurlaritzari dagokio leku hori urbanizatzea eta babes ofizialeko etxebizitzak ere ekitzea. Baina ikusi dezakegu ez dela aurrerapenik egin obra horien bilakaeran eta beranduago iragarritako beste batzuk berriz evoluzionatzen ari direla poliki bada ere. Alderdi Popularrak uste du udalak beharrezkoak diren ahalegin guztiak egin behar dituela gure udalerriko eremu hori garatzeko eta hori guztia dela eta Partidu Popularrak udal taldeak honako erabaki proposamena aurkezten du. Getxoko udaleko osoko bilkurak gobernu taldeari eskatzen dio beharrezkoak diren neurriak harditzan, Eusko Jaurlaritzari eskaini zion udalerriko eremu hori lehenbailen urbaniza dadin eta horrekuztako etxebizitzak eraiki daitezen. Gobernu taldeak askotan esaten du, oposizioko taldeek ez daukatela etxebizitza planik, iniziatibarik ez dutela aurkezten, berei bai daukatela etxebizitza plan bat. Mozio honen bidez, nahi duguna da, hemen gotaldek ordezkatzen duten hiritar gehienek lortzen baldin badugu, oposizioak gara, herritar gehienen ordezkapena da, lortuko genuke Getxo berrin buzoneatu duena erakusketetan erakutsi duena Getxoko zonalde honen garapena. Nik ja 2007ko erreferentziak dauzkat zona hauei buruz hitz egiten orduan hasi ginen, Andramari zonari buruz, trukeak egin ziren, Las Arenaseko lurra zal batekin permuta bat egin zen, 74
babes ofizialeko etxe eraikitzeko plan bat egin zen, eta etxe bizitza plana 2009an PNV sozialista nazionalistei buruz jasarriko baso 74 etxe bizitza horietaz hitz egin zen 2015an erakusketa publiko bat egin zen. Un montaje acompañado yo a la moción, que queda muy bonito. Marrazkietan oso polita geratzen da, baina 2018an gaude eta ikusten duguan ez dela ezer egiten. Zeren etxebideren horrean sartu eta ikusten dugu proiektuak diola badagoela kolaborazio egin behar dela kolaborazio akordio bat, ez da egiten zozketa, etxebizitzen zozketarik ez dago. Beraz, proiektua 2018an gaude, ez dauka irtengo den itxurarik, baina Iturrabarri, Binzesarekin konbenioarekin adibidez, hori aurrera dijoa, zeinatzera dijo, etxebizitzak egingo dira, eta hau, zarragoa dena, ez dakigu zergatik dagoen geratuta. Ez dakigu, eta uste dut, gobernu taldearen alferkeria dela, astuta dauka, ez du egin nahi dugu azaldu ditzala arrazoiak. Eusko Jaurlaritzari zergatik ez dio hilero gautan bat bidaltzen, esan ez egin behar dutela lan hau. Espero dugu gaur, ja hemen esango diguzuela, bihar sinatuko duzuela hitzarmena, eta ni oso pozik nengoke horrela balitz. Eta horrela, hiritarrek babes ofizialeko etxe horiek edukiko lituzkete, eta handagoen baso ura ja garbituko litzateke, jendeak zaborra edo lokatzetan aparkatu behar izaten du, eta hori da mozio honen helburua. Oposizioak lortzen dugun gobernu taldeari ikustaraztea zerbait egin behar duzuela, herritarrengatik lan egin behar duzuela, Eusko Jaurlaritzari presio egin behar diozuela, hau eraiki dadin. Eskerrik asko. Joseba Arregi. Bai, ni ere arratsaldeon. Bai, historia egingo dut. Hirigintza eraldaketa baten prozesua. 2007an, babes ofizialeko etxe bizitzak nahi izan zuen etxe bizitza horiek ez egitea. Eta horrela permuta bat onartu zen Eusko Jaurlaritzarekin 2009an. Eta plan orokorraren aldaketa bat egin behar izan zen, Santa Eugenian, eta pleno honetatik pasatu zen baita ere. Espazio libre bezala onartua izan zedin. Baita ere, konpromesu akordio horretan, 2009ko akordioan, ez 2007koan, hori aurreko proiektua baitzen, aukeratu behar izan ziren, ze lur jarri zitzazkeen udalak Jaurlaritzaren esku, eta orduan sarriko baso izan zen bat, eta bietako bat bera ere etzen udalarena. Eta horregatik hirigintzak kudeaketa egin behar izan zen, eta kudeaketa horiek edonok daki oso luzeak izaten direla, eta jabegotza pribatuaren alde dagoela araudia, eta orduan gora bera, errekurso, alegazio, jendaurreko erakustaldi eta asko pasa behar izaten dituela. Eta hirigintza batzordean aipatu dugu, hirigintza kudeaketa bukatuta dago, hirigintza proiektuak erredaktatuta daude, jabetza bi aldeetan batak kudeaketagatik bestea adkisizioagatik salerosketa gauzatua izan da, urtengo apirilean, beraz, gaur gauzatu edo pleno honetara ekarri dezakegu lurrazal horien permuta. Eta horretan ari gara lanean, bai gure etxe bizitza saila eta Eusko Jaurlaritzako etxe bizitza saila. Baita ere, erredaktatzen ari gara, eraikuntza egitasmoak bi eremuetan, urbanizazio proiektuak badauzkagu eta finanziatuta kreditu bidez, bi hirigintza egitasmoak eta hori burutzea Jaurlaritzari ez, udalari dagokio. Eta Sarriko Bason, talde erredaktatzaile teknikoa eta hirigintza obren zuzendaritza harremanetan daude, zeren lurraren orografia dela medio, lehenago etxe bizitza egin aurretik urbanizatu beharko delako ingurunea. Labur bilduz,
Laster ekarriko dugu plenora, permuta hori gauzatzeko proposamena, eta eraikuntza eta urbanizazio proiektuei ekingo diegu. Eta baita ere esan, denbora honetan ezin izan dugula ezer egin, ez baita aztu behar, lurrazpian sartu dela Mairagatik pasatzean metroa, eta lurrazpian sartze horren ondorioz atera den plaza funtzionatzen dagoela dagoeneko. Beste norbaitek? Kike Prada? Eskerrik asko. Bueno, desde guk... Guketik adierazi nahi dugu ez dugula eskaera babestuko. Izan ere, eskatu da ahalik eta lasterren eraikitzeko, baina ez dugu babestuko bertan etxebizitza sozialak egingo direlako eta horiek onuragarriak izango direlako talde zehatzentzat, gazteentzat, ez horregatik, baina ez gaude ados eraikuntza horiek askartzeko eskatzearekin. Izan ere, une honetan gaude, 2001ko APO bat daukagu, hori orain eguneratzen ari da, eta hori berrikusten ari da, gehiegi luzatu delako, eta askotan esan dugun bezala, guk nahi genuena zen, egikaritzen ari den garapen hori, atzeratutako APO horren arabera, lotuta egon behar dela, konputazio bat egin behar dela, eta APO berriaren araberakoa izan beharko dela orain indarrean dauden jarraibideak betez, eta horiek jarraituz. Getxon indarrean dagoen plana, gobernu taldeak garatzen duena da, eta hori garatzen du bere etxebizitza ereduaren eta APOaren arabera. Ez dugu ezer esango horren inguruan, baina mozio honi dagokionez ez gaude ados horrekin. Ez dugu uste egokia denik askartzeko eskatzea. Izan ere guk nahi duguna da, APO berrikusteko prozedura abiaraztea, hori bai delako Getxok orain behar duena. Jarrubia, zure daitza. Bai, errazten barriro be. Guk ere antzeko zerbait, orain dela, orain ezan dutenaren antzeko zerbait, izan ere, gure zalantza betikoa da. Ia etxebizitza gehiago eraikitzea bidealden etxebizitza arazoari irtenbidea emoteko. Hori da zalantza, galdera. Izan ere, aspaldi aldarrikatzen dugu eraikitzea bakarrik ez duela etxebizitza arazoari irtenbidea emango, ekarriko. Are gehiago, segun eta nola eraikitzen dan, ez eta soziala izan, zenolako etxebizitza sozialan kudeak eta egiten dan, uste dugu ere partze bat bilakatu daitekela. Izan ere, alokairurako etxebizitzak 15 urteren ostean esku pribatuetara eramaten bat ditugu, egindako inbertsio publikoak ez du epe ertain eta luze batean eraginik izango eta ez du bere funtzio soziala beteko. Hori alde batetik. Bai, noski, pentsatzen dugu eraikitzea aukera bat izan daitekela beti ere beharrezkoa baldin bada. Baina gure ustez integraltasuna, osotasuna eman behar zaio etxebizitzaren aldeko politikei. Udalak arazoari aurre egiteko neurri asko martxan jartzeko eskumena dauka, epe labur, ertain eta luze batean eragina izan alizateko. Eta horietan sartzen ditugu alokairua sustatzeko neurriak, edo etxebizitza eredu berrietan sakontzea, neurri fiskalak, hainbat dira neurriak, eraikitzetik haratago doazenak, plan integral bat lortze aldera. Eta, horregatik, uste dugu ez dala eraikitzea neurri bakarra etxebizitza arazoari aurre egiteko, eta ez dala izan behar neurri bakarra. Ze erakutsi digu denborak eta gure historia laburrak, eraikial izan dugula pilo bat, gure herrian, baina etxebizitza arazoa berdin-berdin mantentzen dela gazteen artean. Bereziki. Beraz, gure ustez lehen helburua izan behar da daukaguna probestea, baliatzea, gazte gehiago esalde egitea Getxotik euren bizitza proiektua hemen garatzeko aukera izatea, herri bizirik eta aktibo bat mantendu dadin. Etxebizitza utzen zentzua hor dago, emaitzak laster ezagutuko omen ditugu, egoera zehatza ere erakutziko digu zentzu horrek, eman beharreko urratzak ere antolatu eta eman beharreko neurriak emateko zantzuak ekarriko dituela uste dugu, eta ere uste dugu hortik jo behar dugula.
Uste dugu eraikitzen jarraitzak ez daukala une honetan zentzurik, epe labur bati erantzuten diola bakarrik, eskema simple bati. Askotan ere, segun eta zein kasutan, ikusi dugun bezala espekulatzen jarraitzeari, eta herriko eta hemengoak diren, hemen bizi direnen beharrei erantzuten ez dietela askotan. Gure ustez, arazoa askoz konplexuagoa da, 11 ertz dauka eta 11 neurriekin ere erantzun behar diogula uste dugu. Beraz, hau da gure posizioa, pentsa dezakegu beharrezkoa izan daitekeela momentu batean eraikitzea, baina uste dugu une honetan bestelako neurri batzuei, bestelako politika batzuei heldu behar zaiela getxo. Eskerrik asko, Santiago Sainz, zure da hitza. Buenas tardes a todos. Arratsalde on guztioi. Lehenik eta bain gustatuko litzaidake esatea, beste batzuetan esan dugun bezala hemen Getxoko osoko bilkuran, etxebizitza eraikitzea ez dela konponbide bakarra. Hau da, Getxon horrela ez dugula etxebizitzaren arazoa konponduko. Izan ere, estrategia global bat behar dugu administrazio publiko bezala eta zehazki udal bezala. Hala eta guztiz ere hemen proposatzen dena zuzena da, laguntza bat da, eta laguntza horren helburua da gazteak emantzipatu ahal izatea. Baina horrez gain kontuan hartu behar dugu 2009an egin zena. Orduan sinatu egin zen etxebizitza plan bat eta hori Getxok eta Euskadiko Ezkerrak PSEek sinatu zuten eta nahi zituzten 1200 etxebizitza inguru eraikitzea, baina zer gertatu da? Orain 155 etxebizitza inguru eraiki dira Alangon alokairu araubidean eta horrek esan nahi du 9 urte geroago soilik planaren, hau da, itundutakoaren 11% bete dela. Gero, erantzukizuna eskatzen diogu, edo diegu beste alderdi batzuei, eta alderdi popularrak ona ekarri du mozio hau zehazki eraikuntza batzuk egiteko, hau da, babes ofizialeko etxebizitza batzuk eraikitzeko, Eusko Jaurlaritzak hori egiteko, hemen lurzoruan eskumena duelako. Baina, gertatzen dena da, 2017an, hirigintza zinegotziak iragarri zuela, 350 etxebizitza inguru eraikiko zirela legegintzaldi honetan, baina urtebete geroago egoera berbera da, eta are gehiago sarriko basora bagoaz ikus dezakegu kalea 2015an bezala dagoela. Ia berdin dagoela, ez da ezer mugitu, ez da harri bat ere mugitu. Horrez gain gustatuko litzaidake esate harreta gehiago jarri behar dugula guk zer egin alduguna horretan. Hau da, zer egin aldugu guk udal eskumenarekin zer egin dezakegu. Gauza asko esaten ditu udal gobernuak, baina esan behar diegu eta eskatu behar diegu hori benetan egiteko eta herritarrentzat onuragarriak diren gauzak egiteko. Nik uste dut egokia litzatekeela 350 etxebizitza horiek eraikitzea eta 2009an sinatutakoa egiteko, egikaritzeko eta batez ere hori ez izatea hemen garatzen den estrategia bakarra, hirigintza estrategia bakarra eta etxebizitza hirigintza bakarra eta urrengo astean emango diot hirigintza zinegotziari gure plana. Eskerrik asko, zuri, Eduardo Andrade. Gracias, señor alcalde. Bueno, habéis comentado que construir no es la solución. Aipatu da eraikitzea ez dela konponbidea. Esan dugu 70 etxebizitza inguru eraiki nahi ditugula gure udalerrian eta nik uste dut etxebizitza sozial asko ez daudela Getxon. Beraz, nik uste dut ez dagoela bat ere 74 etxebizitza sozial Getxoko leku horretan izan ere, hori iragarri zen orain dela urte pilo eta azkenean ez da ezer egingo. Eraikitzea ez da konponbide bat, asko aipatzen duzue plan berria, beste batzuek aipatzen duzue etxebizitza utzen errolda, espekulazioa aipatu da, gai hau etxebizitza sozialen gaia da eta hori aurreikusi da gune horretarako eta udalerriko auzokidei esan behar diegu ez duzuela babesten hori, ez duzuela babesten etxebizitza sozialak eskatzea eskumena duen erakundeari. Ez duzue horretan sinisten batzuek aipatzen duzue apoa, etxebizitza utzen errolda, baina benetan esan behar diegu auzokidei ez duzuela hori onartzen, ez duzuela onartzen etxebizitza sozialen eraikuntza. Joseba, nik aipatu danean hasi ziren benetan epeak, zuk zenbait gauza aipatu dituzu, baina bai, 2009an hasi ginen horrekin eta orain 2018an gaude, bai, hirigintza kudeaketa zaila da, baina hainbeste, 9 urte pasa dira esan bezala, hainbesterako da? Nik espero nuen posik etortzea eta postasun bat ematea, askotan etortzen zara
osoko bilkuretara, eta hori esaten duzu, badago eginda, eta espero nuen oraingoan ere gauza bera esatea. Esan duzu badagoela idatzita, eraikuntza proiektuak idatzita daudela, baina nik nahiko nuke jakin noiz hasiko diren obrak. Hori nahiko nuke jakin, eta noiz gure auzokideek izango dituzten etxebizitza sozial horiek. Ni sartu egin naiz Eusko Jaurlaritzaren webgunean, eta hor jartzen du lankidetza hitzarmen bat sinatu behar dela, eta ematen du ez duzuela oraindik sinatu. Nik espero nuen gaur esatea sinatu egin duzuela, baina ez didazu esan noiz hasiko diren obrak. Esan da, dirua dagoela, baina nik uste du legegintzaldia amaitzen denerako oraindik obrak ez daudela, edo ez direla hasita egongo. Maidaganen lurperatzea aipatu da, baina hori 2013an amaituta zegoen, 2014an zuek argitaratu zenuten, eta oraindik ikusi alda webgunean plazaren diseinua, erregenerazioa, eta bar, eta bai, 2014an bukatu zen, sabua jarri ziren, eta mozioan jarritakoa 2015an bazegoen eskuragarri, zuek argitaratu zenuen. 2015ko urtarrila esan bezala, orain 2018an gaudet ez da ezer egin, baina aitzakia ez da hori, aitzakia ez da geltokia. Alde teknikoa luzea izan da, parte teknikoa egiteko 9 urte behar dira, agian negligenteak zarete, bai ez daukazuelan egiteko gogorik, oso geldoak zarete, hori onartzen dut, baina Maidaganen hori egiteko denbora zegoen. Espero dut gaurko jakitea noiz hasiko diren bertako obrak. Mila esker. Kike Prada. Eskerrik asko. Soilik egitate bat gogorazi nahiko nuke. Orain ez dugu epaituko bere garaian hartutako erabakia, ez da gure asmoa. Argi dago ona edo txarra izan zateken, baina badago gauza bat aipatu nahiko genukeena. Eta gai honen inguruan hori gustatuko litzaiguke esatea. Santa Eugenia unitatea. Izan ere, Eusko Jaurlaritzak bertan egin zituen etxe bizitzak, babes ofizialeko etxe bizitzak egin zituen bertan, eta ematen du gobernu taldeak, ez dakit, zuek zeundeten hemen, baina jota bazegoen, eta erabaki zenuten espazio hori askatzea, hori da espazio publiko bat gaur egun, eta permuta hori landu zen bere garaian. Baina, esan bezala, denok gara askeak, ez dakigu hori ondo edo gaizki egon zen, ez dugu epaituko, baina kontatu nahi dugu. Babes ofizialeko etxe bizitzak Romon edo ez? Orain, babes ofizialeko etxe bizitzak Romon, eta ematen du asmoa dela nagusien etxea eraistea hori egiteko. Nerea Gijarru. Bueno, labur, esatearren ez dakit argi geratuen, ikustut argi hitz egin dugula, eta esan dugula, une honetan, APOa berrikusten ari den momentu honetan, ez dugula argi ikusten paso ematea edo babesteak azu honetan eraikuntza bat. Berrikusi behar denean APOa, berrikusi behar denean ere bai, edo ikusi behar direnean etzeutzen zentzuak zenolako emaitzak emango dituen, eta bai, argi daukaguna ere da eraikuntza edo eraikitzeak ezin duela izan urratz edo neurri bakarra etxe bizitza arazoari aurre egiteko. Eta abiatzen gara oinarri horretatik. Abiatzen gara hori baino askoz gehiago behar dugula herrian etxe bizitza arazoari aurre egiteko. Eta ostean, oinarri horretatik abiatuta joango gara gainerako neurriak martxan jartzen ditugun bitartean, zenolako emaitzak lortzen ditugun, ostean ikusiko dugu planteatu beharko da, ia ber, etxe bizitza gehiago eraiki behar diren, eta horiek nola ez sozialak izan alokairuzkoak gure iritziz betiko alokairuzko edo beti alokairuan izatea. Hori da gure proposamen argia eta garbia. Beraz, ez diegu hori ezan behar digu herritarrei, Andrade jauna, ez diegu besterik ezan behar. Zuek badaukazue politika bat etxe bizitza arazoari aurre egiteko eraikuntzan eta eraikitzean oinarritzen dena, eta gu bagoaz haratago. Eraikitzetik haratago da gure proposamena. Beraz, argi eta garbi hori da ezan behar duguna. Beste norbaitek, Joseba Arregi. Bueno, hemos elevado el debate. Orain eztabaida zabaldu dugu, eta bai positiboa izan daiteke. Argi dago, Getxok eta udalak badutela erantzukizuna herritarrei eta herritarren beharrei erantzuteko, eta etxe bizitza beharrei erantzuteko. Asko posten naiz, bai, Ciudadanosek 3 urte beranduago etxe bizitza plan bat aurkeztuko digu. Asko posten naiz, biziki posten naiz, baina izango da hurrengo legegintzaldirako, ezta? Orain gutxi egin daiteke 6 hilabete bakarrik falta zaizkigulako. Nik datuak emango ditut. Hemen esan da asko eraiki dela Getxon, baina galdetzen badut honakoa zenbat etxe bizitza eraiki dira 2001-etik.
oraingoa poindarrean dagoenetik, nork daki zenbat etxe bizitza eraiki diren? Nork dauka datu hori? 5.000 etxe bizitza eraiki alziren 8 urteetan, eta 16 urteetan 2.000 egin dira, 2.000 etxe bizitza eraiki dira, eta denok dakigu 2002tik zenbat biztanleria galdu dugun, edo agian ez dugu gogoratuko, ez dakit. Egia bada, herritarren beharrei erantzun nahi diegula, denok dakigu zenbat gaztek alde egin duten udalerritik, 15 eta 40 urte bitartean. Eta espekulazioaren arazoa ez da hirigintza. Ez da bakarrik hirigintza. Hirigintzaren alorreko espekulazioa zorionez herrialde honetan 2006an desagertu zen. Gogoratzen duzue? Badago 2006ko lege bat eta Euskadin badago etxebizitzaren inguruko lege bat. Ez dakit zertaz ari zareten, ez dakit zer den bertoko getxoko etxebizitzaren espekulazioa. Ez da babes ofizialeko etxebizitza sustatu. Izan ere, aurreko planak beste legeria bat betetzen zuen, baina gaur egun 2.000 etxebizitzarekin dira esan bezala. Eta Iturribarrin 500 egongo dira eta 2.500 etxebizitzara helduko gara. Eta ez ditugu etxebizitza premiak ase. Eta 16 urtetan herria edo udalerria ez da gelditzen, urteak betetzen ditu eta etxebizitza premiak ase behar dira. EH Bilduri gustatuko litzaidake esatea. Ez dakit zeintzuk diren zuen agatxo magikoak. Eraikuntza edo eraikitzeaz gain, zein da zuen konponbidea? Orain ari gara errolda hori egiten, baina gustatuko litzaidake esatea zuek aipatzea herri bat. Noiz edo non atera da etxe bizitza hutsa kalera udal batetik. Oso erraza da hitz egitea, ez ditugu lurzaiak edo lurzorua okupatu behar, hirigintza iraunkorra izan behar da, baina beti egon behar da herritarrentara edo herritarrantzat zuzenduta. Santiago Sainz. Me gustaría comenzar esta segunda intervención. Gustatuko litzaidake bigarren txanda hau hastea gauza bat argitzen. Hirigintza zinegotziak aipatu berri du gauza bat eta hori argitu nahi dut. Etxe bizitza plan bat entregatuko diot urrengo astean eta lehenengoa aurkeztu genuen 2006an eta horretan aipatzen genuena edo aztertzen genuena zen etxe bizitza hutsen errolda. Guk ere baditugu datuak eta babes ofizialeko etxebizitza eskatzaileen kopurua 2000 baino handiagokoa da hemen Getxon, eta hori joan den urtean jakin genuen, eta horiek hemen eskatzen zuten etxebizitza hori, eta horietatik 2400 inguru hemen zeuden erroldatuta Getxon. Orain, Alderdi Popularrak 74 etxebizitza eraikitzea proposatzen du, baina nik ez dakit horrek konponbidea emango dion horri, hau da, eskaera guzti horiei konponbidea emango die, ez, baina gustatuko litzaiguke gobernu taldeari eskatzea bertan aurreikusitakoa egiteko benetan. Hau da, gero horri gehitu beharko genioke etxebizitza hutsen erroldan ateratzen diren emaitzak. Agian lehen geneukan formula esen egokiena, baina horretarako betearazi zen aurrekontu partida hori etxebizitza hutsak zenbatzeko, eta nik uste dut horren arabera 1700 etxebizitza gehiago egongo liratekeela. Eta horiekin etxebizitza planarekin, aurreikusitako etxebizitzekin, eta 2000 etxebizitza horiekin, agian etxebizitza arazoari aurre egingo genioke. Gero logelak alokatzeko aukera ere hor dago, eta guk uste dugu nabarmena dela eta garrantzitsua dela horri aurre egitea, baina hori sakonago aztertzen dugu eta aipatzen dugu etxebizitza plan horretan. Eskerrik asko. Eduardo Andrade. Gracias, señor alcalde. Ya va a terminar. Eskerrik asko alkate jauna. Bukatzeko, Joseba, gustatuko litzaidake esatea urte horietan zehar ez dela etxebizitza eraiki eta horren erantzukizuna zuek daukazue zoritzarrez EAJ gobernatu duelako urte horietan zehar. Beraz, hori zuen ardura da, ez duzue eraiki, zuek ez duzue eraiki. Beraz, ekimena hartu duzuenean eta Getxoko hiri guneak garatzeko asmoa izan duzuenean, guk babestu dugu zuen erabakia, horretan ados gaudelako izan ere, garatzeke zeuden unitate horiek garatzearekin ados gaude, eta osoko bilkura guztietan edo osoko bilkuretan aurkeztu dituzuen guztietan babestu zaituztego. Beraz, eraiki ez bada zuen erantzukizuna izan da, eta gauden egoera zuen ardura da, biztanleria murriztu egin da, gero eta biztanle gutxiago daukagu, gero eta etxebizitza gutxiago daude biztanleentzat. Beraz, zuen ardura da, egoera hori zuen ardura da, eta
Zuen errua izan arren, medaia asko hartzen dituzue zuen gain. 2015-etik daukagu hor diseinua, postontzietatik banatu duzue, getxo berrin saldu da, bale, etxe bizitza plan bat aipatzen da hemen 2009-etik, baina ez da ezer ez egikaritu eta gure kideak aipatu du, baina zuek zarete errudunak, zuek zarete horren errudunak, beraz, mozioaren helburua da, mesedez egin ezazue, zin egiten duzuen hori gure babesa daukazue, beraz, egin, mesedez. Eusko Jaurlaritzari eskatzeko proposatzen dugu eta mozioaren helburua zen, mozioa aurkeztu genuenetik orain arte, deitzeko, Eusko Jaurlaritzari deitzeko asmoa geneukan, baina ematen du mozioak ez duela efektu hori lortu. Bueno, ya que se ha abierto tanto el Azkenengo txanda. Sí, bai. Ya que se ha abierto tanto el tiro con este tema, pues vamos. Orain eztabaida luzatu denez guk ere zerbait gehitu nahi dugu. Bai, Joseba, bai. Datu bat daukat eta 2200 etxe bizitza hori baino gehiago ikusi nuen. Nik uste dut 2200 baino gehiago eraiki direla azkenengo 20 urtetan. 2000 eta piko etxe bizitza, baina ez dakit nork erosi dituen, norentzat izan dira etxe bizitza horiek. Getxon etxe bizitza gutxi eta garestiak izan direlako, bai, 2200 etxe bizitza inguru, baina ez dakit zehazki, 2200 izan diren, baina, bueno, denok ezagutzen dugu Getxon dagoen egoera, baina horietatik zenbat izan dira Getxoko gazteentzat, zenbat eraiki dira horientzat. Zuek esango diguzue, azkenengoak oso berri freskoak dira, eta badakigu zer egin nahi den hemen Getxon. Eta Eduardok esan duen bezala, arazo bat dago hemen Getxon, etxe bizitzaren arazoa nabarmena da Getxon, sektore batzuentzat, eta errudunak eta erantzukizuna dutenak ez gara guk. Baizik eta zuek, PMS aipa dezakegu, Getxon txokia, eta urte asko egon dira inbertitzeko eta gauzak egiteko bai, iregintza oso komplexua da, datu asko falta zaizkigu eta askotan errezegi hitz egiten dugu, zuk gogorarazten diguzun bezala, baina hor dago 2200 etxe bizitza inguru eta belaunaldi arazo bat dago etxe bizitzari dagokionez gazteentzat eta gobernu taldeak ez dauzka gazteak bere buruan. Atzora arte ez da gazteez oroitu. Eta gai horretan oso atzean gaude. Etxe bizitza sozialari dagokionez oso atzeratuta gaude eta urteei dagokienez bai. Zifra hori aztertzen badugu, 30 urte baino beragoko biztanleak aztertzen baditugu, nik uste du serioagoak izan beharko ginatekeela. Gazteak joan dira Getxotik, gazte asko joan dira Getxotik, ez dakit zenbat joan diren, baina jendeak urteak betetzen ditu eta 1980ko baby boom horretatik, jaiotza tasa asko jaitsi da. Bai, gazte asko joan dira Getxotik, bai, etxe bizitza ez dagoelako, irtenbiderik ez dagoelako, baina zergatik ez dago, ez delako egin. Zuek zarete horren erantzuleak. Espero dugu, naiz eta berandu, espabilatzen dugun. Nerea Gijarrubia. Gauza asko esateko eta denbora egitzi, beraz, lehenik eta behin ezatea, Josebak emandako datuei begiratuta gure tezia nolabait, zuzena da. Alde batetik planteatzen dugu, eraikuntzan oinarritzea ez dela nahikoa izan, eta egia da, 2005 etxe bizitza eraiki baldin badira eta demografian berakada egon behar da, bai, noski, arrazoi eta kausa ezberdinengatik, baina demografian berakada egon da. Tartean, gazteak alde egin behar izan dutelako, gazteek alde egin behar izan dutelako. Eta bai, errealitatea da, gazte asko joan behar izan direla, eta joan behar direla, une honetan ere bai, gazte gehienak prekarioak direlako. Eta hemen espekulazioa ez dela ematen, ez dakit nola ezan. Azkenean, hemengo etxe bizitzek balio duten, balio erreala, baino askoz gehiago balio dute. Getxon bizi delako, Getxo inguru itzela delako bizitzeko, eta horrek ere eragiten duelako. Noski, baita eragiten du etxe bizitza gitzi dagoela. Baina beste elementu batzuek ere bultzatzen dute bere balio erreala albo batera ustera eta espekulatzera, eta hori espekulazioa da. Alokairuan bizitzea hemen zaila da, etxe bizitza bat erostea ere zaila da, bigarren eskukoa edo lehenengo eskukoa izanik, gazte batentzako zaila da, azkenean planteatzen diren presioak ezinezkoak direlako jende askorentzako asumitzea. Horregaitik uste dugu eraikuntzan oinarritzea plan bat
bakarrik eraikuntzan oinarritzea ez dela zuzena. Eta alternatibak uste dugu baietz, azaldu ditugula behin baino gehiagotan, baina bueno, daude ardatz ezberdinak alokairua sustatzeko neurriak, bitartekaritza zerbitzua indartzea, martxan jartzea, jendea animatzeko, bere etxebizitza alokairu merkatuan jartzeko, etxebizitzak erostea ere udaletik, administrazio publikotik alokairu sozialean jarri izateko, alokairu referentzia indize publiko bat sortzea, nahiz eta legalki eragin ezin izan izatea, referentzia bat izan daiteko horretan laguntzeko, emantzipatuta jarraitzeko diru laguntzen ardatza lusatzea, gero ere beste ardatz garrantzitsu bada etxebizitza eredu berrietan sakontzea, etxebizitza lagunkoiak sustatu gazte eta edadetuen arteko elkarbizitza sustatzeko, gaztentzako etxebizitza kolaboratiboak, ekipamendu dotazionaletan jar daitezkenak martxan, neurri fiskalak ere gauza garrantzitsua da, etxebizitza kooperatiboetan adibidez obariak esartzea, alokairua sustatzeko obariak edo etxebizitza utzen gaineko zerga jartzen ari den bezala beste udalerri batzuetan, eta esperientzia asko dago. Gure inguruan, baita Europan ere. Nahi izan ez gero, borondate politikoa izan ez gero, aukera asko eta errealidade asko dago hortik edateko eta etxebizitza arazoari irtenbide bat emateko getxo. Eskerrik asko, Joseba Arregi, azkenengo txandan. Bueno, algunas pinceladas. Zertzelada batzuk ematearren gustatuko litzaidake esatea hirigintza ez dela gobernu taldearen eskumena, baizik eta osoko bilkurarena. Beraz, denok gara erantzuleak eta erantzunkidetasuna partekatzen dugu, eta Alderdi Popularrari gustatuko litzaidake esatea lehen esan dudan bezala, espero dudala osoko bilkurak onestea permuta akordio hori, eta horrela eraikuntza gauzatu ahal izatea etorkizunean. Hirugarrenik gustatuko litzaidake esatea esan duzuena hori guk gazteekin atzo oroitu garela, gustatuko litzaidake esatea zuek gurekin bat egitea gaur edo bihar, baina denbora igarotzen ez ustea, iraganak ez duelako etorkizuna aldatzen, eta zorionez, itundu dugu etxebizitza plan bat alderdi bakar batekin, eta sozialistekin itundu genuen, ez zegoen gobernuan, baina horiek izan ziren asmoa zeukaten bakarrak, eta azkenean legegintzaldia amaitzen denerako 500 etxebizitza egongo dira Getxon, babes ofizialeko 500 etxebizitza, eta indarreko planarekin egin direnen ehuneko handi bat izango dira horiek, eta gainera planak aipatzen duen legean esarritako gutxiengoa gainditzen du ehuneko horrek. No es por abusar, Ez da abusatzeagatik, baina aipatu nau eta gustatuko litzaidake zerbait egitea. Ez da abusatzeagatik esan bezala, baina kontzeptu bat argitu nahi dut. Talde gehienek aipatu duzue etxebizitza plana, 2009koa, eta ez aurreko legegintzaldikoa, baizik eta horren aurrekoa 2009koa, eta bertan bazegoen akordio bat etxebizitzak eraikitzeko, batzuk babesekoak eta beste batzuk libreak ziren. Bai, babesekoak eta libreak, ezen panasea bat, are gutxiago, baina bai, sozialistok eta EAJak konpromiso bat geneukan, oposizioan geunden, eta hiri lurzoruan garatu nahi genuen etxebizitza plan bat. Soilik hiri lurzoruan, ez zen hiri izaera zeukala, baizik eta hirikoa zela, berez. Eta hori zen abia puntua, eta Josebak gaur ez du aipatu, baina noizean behin entzun dut, abstentzioa ez dela balio hirigintzari dagokionez, bai, ebazpen batzuetan eta akordio batzuetan gehiengoa behar da. Eta denon erantzunkizuna da, bai, gurea da, bai, gehiengoa, hau da, parterik handiena gurea da, gobernu taldearena, ez daukagulako akordiorik lortu edo adostasunik lortu erabaki horiek hartzeko gutxiengo bat gara, ez dakit errudunak gu garen edo zuek zareten, baina bai, egia da, ekimen batzuk abiarazi direla, adibidez 2016ko aurrekontu proposamen batean zenbait elementu gehitu ziren, eta ekonomikoki nahiko nabarmenak ziren, eta politikoki nabarmenak ziren, ere bai, emantzipazioa, gazten emantzipazioa, adibidez, etxebizitza utzen erroldak arazoak lortu ditu, arazoak sortu ditu, baina nahiko garrantzitsua izan da aurrera pauso hori ematea. Epairen bat eman dute auzitegi batzuek, eta adibidez Nafarroakoak babesten du, lursail batzuk desjabetzea, ez inkautatzea, baina desjabetzea bai, etxebizitza utz batzuk desjabetzea albidetzen du.
horiek fondo buitre deritzon horien esku badaude. Beraz, aldugunaren einean, guk helburu argi bat daukagu. Eta nik uste dut, Andrade entzunda eta denok entzunda, denok gaudela ados horretan. Ez bakarrik sailburuak esaten duelako, gu ados gaude horrekin. Eta lurraldea antolatzeko gidalerroetan ere hori esartzen da, eta Europan ere hori esartzen da. Alokairua eta alokairu soziala nabarmen gaientzen ari dira leku guztietan. Batzuk ez gaude ados puntu batzuetan, baina nik uste dut azkenean bidea eta hildoa berbera dela. Mila esker. Bozketara bartzen gara beraz, mozioaren alde, Alderdi Popularra eta Ciudadanos abstentzioak, Jeltzaleak, Sozialistak Guketxo eta EH Bildu, beraz, onetsita geratzen da mozio eta hurrengora pasatzen gara. 95. puntuan, PP Alderdiko udal taldeak aurkeztutako mozioa 2018ko munduko futbol txapelketa ikusteko xedez, pantaila handiak instalatzeari buruzkoa. Alderdi Popularra dauka hitza, Iñaki Gamero, zurea da hitza. Gracias, señor alcalde. Moción que presenta el Partido Popular. Alderdi Popularraren mozioa 2018ko munduko futbol txapelketa ikusteko xedez pantaila handiak instalatzeari buruzkoa. Espainiako selekzioa 2018ko munduko futbol txapelketa jokatzen ari da. Jakina, gertaera interesgarria da hori, futbol onaren zale guztientzat hori dela eta Popular udaltaldearen ustez unegokia izan daiteke udalerriko plaza batzuetan pantaila erraldoia jar daitezen partidak zuzenean ikusteko. Futbola masakirola da eta ziur gaude Espainiako selekzioa animatzeko pantaila horiek jarriz gero 100 pertsona bertaratuko direla eta horiek partidez gozatzeaz gain gure dendetan eta ostalaritza establezimenduetan konsumituko dutela. Horrez gain uste dugu pantailak udalerriko auzo guztietara iritsi behar direla, ez bakarreko ikuetara, eta hortaz pentsatzen dugu pantaila erraldoi horiek ezartzeko leku egokiak direla Areetako Xake Plaza, Algortako San Nikolas Plaza, Malakate Parkea eta Gernikako Parkean. Nola nahi ere, udal teknikari proposatu beharko lukete pantailen behin betiko kokapena, beharrezkoak diren segurtasun baldintzak, eragin ditzaketen eragozpenak eta abar aintzat hartuta. Horren bestez, hau da gure proposamena, Getxoko udalak pantaila erraldoia jarditzan, gure udalerriko zenbait plaza eta parketan 2018ko munduko futbol txapelketan jokatutako partidez gozatzeko. Eta mozio honen berri eman dadin udal komunikabideen bidez. Eskerrik asko. Transakzional bat aurkeztu nahi dugu. Ciudadanos talde gobernutik zuzenketa bat aurkeztua izan da, beraz Ciudadanosek dauka hitza irakurtzeko eta tratatzeko. Santiago Sainz, irakurtzazu. Transaccional de sustitución al Grupo Municipal Popular al punto... Talde Popularrari, 95. puntuko ordezkapena. Bat eginik Alderdi Popularraren nahiarekin mundialeko partiduak ikusteko ondoreko ordezkapen emendakina aurkezten dugu. Kulturretxeak, Gaitzea, Romo eta Villamontekoak, Getxo Kiroleko ekitaldi aretoa, edo Areetako musika eskola, albidetzea, 8. finaletatik kantaila erraldoiak jartzeko. Eta lehentasuna emango zaie Espainiako selekzioa jokatutako partiduei. Alderdi Popularrei dagokio, baietza dozitzamatea, beraz, Iñaki Gamero, zure da hitza. Gracias, señor alcalde. Gracias, Santiago, por vuestra... Herrik asko, Santiago, ez dugu onartzen, baloratzen dugu, baina bilatzen duguna da, batez ere plazetara eramatea ostalaritzan jarduera gehitzeko. Eskerrik asko. Den bezala geratzen da, eta jarraitzen dugu eztabaidarekin, Ibon Rodríguez, zurea da hitza. Bai, arratzalde hon. Mozioan ondo esaten den bezala, futbola masa kirola da. Orduro telebistan ikusi daitekena, non nahi ikusi daitekena.
Zer esan nahi dugun horrekin, gure ustez futbolak laguntza nahikotsu jasotzen dituela erakundeetatik. Toki batzuetan rekalifikazioak, ogasuneko zorrak itatzeko edo negoziatzeko aukera, propio eginiko legeak, babesletzak eta abar luze bat. Gure ustez badira beste kirol batzuk, gurean errotuta daudenak eta diru publikoaren babesa behar dutenak. Zergatik ez dituzue pantaiak eskatzen arrauna ikusteko esate baterako edo rugbia, hokeia, tenisa, irristaketa, herri kirola, saskibaloia, surfa, igeriketa, nahi dituzuen abar luze bat daukagu. Hainbat eta hainbat kirol daude, benetan gure artean erakundeen babesa eskertuko luketenak, baina gure ustez futbola ez da babes hori diru publikoaren beharra duen kirol hori. Gero ematen duzuen beste arrazoi bat bitxia da, eta ointxe bertan gaineratu duzu, da, ekintza komerzialak sortzeko. Hombre, gure ustez, jendea partidua ikusten dagoenean ez ditu erosketak egiten. Are gutxiago, La Roja aipatu duzunez, urrengo partida igandean izango da. Eta nor daki, agian azkena. Eta orduan, hor ez da ezer gertatuko. Gero, tabernetan gastatuko duela. Hombre, nik egia esateko tabernetara juten garenean, tabernetan ikusten ditugu telebista handiak. Tabernetan bat, ez, gehiago, askotan. 2 edo 3 telebista. Eta tabernariek nahi dutena da bezeroak taberna barruan izatea. Ez taberna kanpo, tabernatik kanpo. Tabernariak eta hori mundialetan ikusten duguna jendea dago tabernetan partidak ikusten eta tabernetan kontsumitzen. Baina plazara ateratzen baldin badituzue, bagian tabernariak ez dira oso pozik geratuko. Batez be nahiago dituztelako bezeroak euren tabernetan izatea, horretarako jartzen dituzte telebistak eta ordaintzen dituzte kanon berezi batzuk. Baina gero aipatzen duzue beste bat, eta azken finean hori da, geure uste zeuen benetako helburua, animar a La Roja. Egia esateko burura etortzen zai La Rojaren inguruan egiten den hitz jokua, baina ez zait iruditzen hemen egiteko momentua dena, eta onartuko dugu La Roja zaletasun bat izango duela Getxon, baina beste zaletasun bat kontrako izango duela. Azken finean, jende ugarik ez duela Espainiako selekzioa animatu nahi, eta tabernetan ikusi dugu jende nahikotsu Iran, Marroko edo Portugal babesten, La Rojaren kontra aritzen zirenean. Eta agian, zergaitik gertatzen den hori galdetu beharko zeniokete zeuren buruari. Zergaitik jendea La Roja animatu beharrean, ea noiz galtzeko zain dagoen. Gaurestez erantzuna garbia da. Jendeari ez zaizkio gustatzen inpozaketak, eta La Roja inpozaketa da. Eta ez Espainiako selekzioa dagoelako, baizik eta Espainia galerazten duelako Euskal Herriko selekzioaren izaera eta aukera, kirol guztietan. Hori da Espainiako gobernuaren eta Espainiako hainbat federazioen desberdinen jarrera, inpozaketa eta debekua. Eta hori ez dugu atsegin. Eta hori islatzen duen futbol taldea ez dugu atsegin. Eta gurekin batera jende asko. Eta ondorioz, beste arrazoi bat badugu, diru publikoa zuen proposamen identitario eta nazionalitario horretan ez gastatzeko. Getxostar batzuei askori, futbola gustatzen zaigu, eta badaukagu aukera nahikotsu mundiala ikusteko. Etxean, ze kasu honetan ez da ordaindu behar. Eta bi kateetan ematen dute. Getxostar batzuk La Roja babestu nahi dute, ados gaude eta egin dezatela, baina ez diru publikoarekin. Bakoitzak nahi duenak babestu dezake mundialeak. Nik, bereziki nik, nahiago dut Inglaterra, Suedia edo igandean seguru egon Rusiarekin jungo naizela tinko-tinko. Baina kontua da, diru publikoa horretan gastatzea ez dugula inondik inora ikusten. Eta onartzen dugu kasu berezi batzuetan diru publikoak horrelako ekimenetan erabili daitezkela, ez kasu honetan. Lehia ofizial batean, Euskal Herriko selekzioa ikusteko aukera daukagunean, nahi baduzue Espainiaren kontra, orduan berpentsatuko dugu zuen proposamena. Momentu suposatuko duzuenez, La Roja ikusteko diru publiko gastatzearen kontra egongo gara. Eskerrik asko, Koldo Iturbe. Sí, buenas tardes. Para nosotros el referente es el sector que ustedes mencionan en este caso, comercio, hostelería. En este momento... Inungo eskaerarik, bat ere ez. Ez da den komertzionaldetik, ez da den edo komertzioak batzen dituen elkarten gandik, bat ere ez. Berez,
Beraz, hor, zuek mahai gainean jartzen duzuen interes hori ez dugu inondik inora ikuste. Ez da ere herritarren eskaerarik, ez dugu gure webunean, ez dugu gure AQS-en programan inungo eskaerarik jaso. Beraz, ez dugu ikusten inungo interesik, ez hirugarren baten aldetik, ez da sektoren aldetik horrelako neurri bat hartzeko. Bere momentuan, Ciudadanosek egin zuen antzeko eskaera bat kulturretzeko batzordera gilean, hildo berdinetik erantzun genion, eta beraz ezezkoa izango da gure erantzuna. Bai, Susana Andoio. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko, alkate jauna, arratsaldeon guztioi guketik ere ez dugu proposamen honen alde bozkatuko etzaigulako lehentasunezko iruditzen. Orain koldok esan digun bezala, dendarien aldetik ez da eskaririk egon, eta gainera pantalla horiek lehiak ingo liekete tabernei, eta, bueno, terrazetan eserita ikus ditzakezu partiduak ikasu askotan. Beraz ez dugu lehentasunezkoa ikuste eta mozionen alde bozkatzea guretzat atzera pauso bat litzateke, zeren kirol modelo guztien alde bai gaude, bai gizonezko emakumezkenak, eta ez daitez ez dadila futbola izan hori administrazio enpresek finantziatua dagoelako. Salbuespen bat egin dezakegula atletika iresten denean txapelketari garrantzitsuenetara, hori jendeari gustatzen zaiolako, baina salbuespen bat izango litzateke arauaren barruan. Eskerrik asko. Escalante Andrea, zurea da hitza. Buenas tardes. Eskerri, bai. Laburtu beharko banu alderdi sozialistaren jarrera mozionekiko, litzateke kultura gehiago eta futbol gutxiago. Etzaigu, bueno, uste dugu futbolaz neurriz gainezka dagoela EH Bilduk eta beste taldek adierazi duten bezala. Eta gainera esan behar da kulturalki ez egonik herriko plazan partidua ikusteko eskaririk, baizik tabernetan edo etxeetan ikusten dela, eta gainera jarduera horrek plazetan botelloia sustatuko luke, ezakit alderdi popularrak pentsatu duen, zer nolako ondorioak izango lituzken. Besterik gabe esan, noski aurka bozkatuko dugu, eskerrik asko. Santiago Sainz, eskatu zu itzalen. Arratsaldeon guztioi. Bueno, guk maiatzean alkatetzari proposamena egin genionean kultura saletan eta getxo kirolean oktabo edo 8. aurrera partiduak ikusteko pantalla jartzeko. 18 egun geratzen dira, mundiala bukatzeko, beraz, mundiala hasita proposamen orain ekartzez da oso serioa zeren kontratazio prozesu bat bukatu, Eusko Jaurlaritzaren baimenak lortzea eta bar, seguruenik abuztuan egongo gare dena den guk koherentziagatik alde bozkatuko dugu. Baina esan, egokiagoa litzatekela orain hilabete aurkeztu izana beharrezko baimenak edukitzeko kalean ospatzeko. Bestela, kultura geletan edo zona itxietan egitea litzateke egokiagoa, baimenik ez litzatekelako beharko. Bosketara pasten gara beraz, ez, Iñaki Gamero? Bikain. Ederki. Bai. Bueno, deserosoak izan daitezke, honetako mozioak zenbait talde politikorentzat, baina nik beti esaten dut, kiroletik abiatuta batu daitezkela komunean dauzkagun gauzak, edo komunean ez dauzkagun gauzak batzeko ere balio dezaketela. Guk proposamen hau askotan aurkeztu dugu, batzuetan erretiratu behar izan dugu, aldez aurretik kendu delako, baina
ordaintzaile txarraren barkamenak baino ez ditugu ikusten. Batzuk esaten dute mozio hau ja sobredimensionatuta dagoen kirol bati oraindik indar gehiago ematea dela. 30.000 lizentzia daude Euskal Herrian eta hiritarrei gustatuko zaien zerbait da, bigarrenik. Jarduera, ostalaritzako jarduera ez da bakarrik kopak saltzea. Eta kontua ez da futbola bakarrik ikusteko pantalla jartzea. Bueno, Getxora etortzen da jendea partidu batzuk ikustera, turismo egitera. Orain, Rubiko partidu bat egon denean, partidu horiek lehenago ondoren telebistan ikusi zitezketena, bai barkamenak dira, bueno, ja botella hoiarena, bueno, astakeria bat iruditzen zait. Mozio bat aurkeztea berriro partiduak ikusteko, bueno, botilloia sustatzea da. Guk ordenantza bat aurkeztu genuen botilloia arautzeko eta aurka bozkatu zenuten. Baita Mercedes jaietan arautzeko ere eta ez zenuten onartu. Bueno, ez dut baloratuko. Alderdi Popularrak, bueno, ja nahi gabe urte luzez aurkeztu ditugu Getxon sartu irten zedin itzuliaren etapa bat, eta beti baztertu da, eta urten argazkia izugarria izan zen. Bizkaiko gure diputatua, alkatearekin eta PNV-ko burukide askorekin argazkia egin zuten. Zerrindularien itzuliaren irteran ongi etorri izan dadin. Ezagutu egingo da gure herria leku askotan, baina ja esatea ez dagoela inolako eskaririk ostalaritzaren aldetik. Bueno, sekula etzen egon eskaririk ostalaritzatik edo beste talde batzuetatik su artifizialak kentzeko, eta, bueno, kendu egin ziren berriro jarri dituzue. Baina, ja 2012ko maiatzean pantalla jarri zirenean errege kopa ikusteko eskari asko egon ziren momentu hartan, zergatik orduan bai eta orain ez. Eskerrik asko, alkate jauna. Eskerrik asko. Y el tour que llegará. Ibon Rodríguez. Hombre, esan duzu besteok erabiltzen ditugula itzakia, baina eske zureak izan dira detraka. Oain pentsatea, hemen Getxon, pantalla jartzen dielako, Espainiako selezioa ikusteko jendea etorriko dala turismo itera Getxora, ez dakin nondik atera duzun argudio hori, baina zaila da horri eusteko, Esan duzu futbola edo kirola erabilaitekela batzen gaituena eta hori jorratzeko. Baina hori jorratzeko lehenengo gauza da errespetua. Eta justo bi kirola aipatu dituzu, rugbia eta futbola. Rugbian errespetua nagusi izaten da eta talde desberdinen afizioak egoten dira elkarrekin ospatzen. Futbolean orain arte ikusi dituguna ez da izan nagusiki errespetua ikusten dana, baizik eta justo kontrakoa. Aipatu dituzu Espainiako itzulia. Hombre, turra Belgikatik ateatzen baldin bada, edo turra Donostiatik ateatzen baldin bada, Espainiako itzulia ere Euskaditik atera daiteke. Ja, ohitura da, Espainiako edo turra edo giroa beste herri batzuetatik ere ateatzea. Beraz, hor ez dago inolako aitzakirik. Eta gero hor, agian zu oso Espainia zale izango zara, eta ez erron beste atleti zale. Baina nik esango nuke, ez dala berdin, Espainiak edo La Rojak hemen lortuko lukeen ikusmina edo atletikek lortuko lukeen ikusmina. Aipatu zuen kopako finala, kontua ezan kopako finala izatea, kontua ezan atletik finalean zegoela. Oso desberdina izaten da, ze bestela kopako finala, berez kopako finala, erregaren finala ikusteko gainera, ez pentsa hemen gauza handiri dagoenek. Orduan, zeok erabildituzun argudio guzti horiek, ez dira inundik inora hartu. Zegoen argudioa beste bada, eta oso posible gaude bakoitzak animatu dezala nahi duena. Baina ez diru publikoarekin. La Rojak badauka diru publiko nahiko txubaitu. Irabazten baldin badute mundiala, ikusiko dugu irabazten duten. Bakoitzak uste dut, eramango duela, ez dakit esaten zuten, €1.000.000 primetan. Nahiko txu diru ematen diote. Diru publikoa, oiei, guk gehia emateko.
Eta beraz, gure horretan zeitzen dugu, eta berriro ekarri nahi duguna, Davide Jorge edo Robin de Fuzek esaten zuena, eta gu igandean izango dugu Biba Rusia berriro ere. Koldo Iturbe. Solamente por responderte a la pregunta. Bakarrik erantzuteko zure galderari. Sektorearekin bildu gara atletiken 2 finaletan eta espazioak eta guzti erabaki genituen beraien eskariz Algortan, Metro Enparantza, Las Arenasako geltokiko plaza eta Santa Eugenia. Beraiekin adostuta. Udaleko ostalaritza taldeak, sektoreak eskatu, eta hori argitzeko, besterik ez. Beste norbaitek? Bestela bosketara pasatzen gara. Bosketara pasatuko ginateke, mozioaren alde, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, abstentzioak, aurka, jeltzaleak, sozialistak, Uketxo eta EH Bilduk, beraz, bertan bera geratzen da mozioa eta hurrengora pasatzen gara, 86. puntuan guk udaltaldeak aurkeztutako mozioa, gizarte larrialdirako laguntzei buruzkoa. Susana Andoio, zure daitza. Gracias. Eskerrik asko. Abenduaren 23ko 18/2008 legeak diru sarreren bermearen eskubidea arautzen duena gizarte larrialdiko laguntzak ere arautzen ditu. Aurrerantzean GLL laguntza hauek gizarte bazterketako egoerak prebenitu ekidin edo arintzeko asmoz ematen dira. Eusko Jaurlaritzari dagozkio laguntza hauen erantzukizun ekonomikoa eta arauketa eta udali dagokie laguntza hauek zuzenean kudeatzea GLL-ak arautzen dituen 4/2011 dekretuaren babespean 2017 urtean eraldatua. Eusko Jaurlaritzako enplegu eta gizarte politiken sailari dagokio kontzeptu eta pertsona bakoitzeko laguntzen gehieneko zenbatekoak zehaztea. Udalak dira berriz laguntza horiek haien diru zenbatekoak eta aurrekontuko kopuruak euren lurraldeen errealitateetara egokitzeko gaitasuna daukatenak. Halere, araudi erregulatzailea eraldatzeko prozesuan murgildurik gauden honetan komunigarria litzateke gizarte larrialdiko laguntzetako batzuen zentzua, eraginkortasuna eta irismena ebaluatzea laguntza hauek jasotzea ukatzen zaien pertsona guztiak kontuan izanik. Laguntzak ukatzeko arrazoiak oraingoz ez dakizkigu ez baitira erregistratzen. Horregatik guztiagatik Getxoko taldekideok honako erabaki proposamen hau aurkezten dio Getxoko osoko bilkurari. Getxoko udala konpromiso hartzen du gizarte zerbitzuen egoera ebaluatzeko udalerriko profesionala gizarte erakundeak eta erabiltzaileak kontuan izanik. Ebaluazio honetan arreta berezia jarriko da gizarte zerbitzuak eskuratzeko eskubidearen titularre GLL-ekin dituzten arazoetan. Udalak konpromisoa hartzen du diagnostiko horri erantzeko udal mailan aplikatu diren eta GLL-ak arautzen dituen dekretuan markatutako gutxieneko ratioetatik desbideratzen diren iragazkiei buruzko txosten xedea baita erabaki horren oinarri izan diren arrazoi eta justifikazio politiko eta ekonomikoak ere. Hirugarren eta azken ebaluazio bat egiteko asmoz, 2019 urtearen amaieran Getxoko biztanleen premiei buruzko diagnostiko zehatza barnean hartuko lukeena, Getxoko udala konpromiso hartzen du 2019 urteko GLL-en banaketarako erregistro xe bat egiteko ondoko datuak barnean hartzen dituena. Eskera egiten duten pertsonen kopuru, eskatzeko arrazoiak, ukatutako eskeren kopuru eta ukatzeko zioak izapidetzea egokitzen etzaien pertsona kopura eta arrazoiak. Horrela ebaluazio bat egin daiteke urte amaitzean larrialdiko laguntzen kudeak eta hobetzea helburu duena. Mozio honen helburua da eskatzea azterketa bat gizarte zerbitzuena, hori jasotzen duten pertsonak barne eta ez direlako jakiten zergatik kanpoan geratzen diren beste batzuk. Uste dugu zerbitzu hau onartzeko hori baloratu behar dela, kontuan izanik baita babesik gabe geratzen diren pertsonak ere. Ukatutako eskariak eta zari gara, asko ez direlako ez da tramitatu ere egiten. Euskadin ja 60.000 pertsona daude egoera honetan eta gure proposamenak azterketa bat eskatzen du AESen, GLL-en
arauak ez nolako eragina daukan arazo honetan. Baita ere, udal bakoitzak ahalmena dauka dekretu hau bere beharren arabera egokitzeko. Eta horrela, irizpideak aldatu egingo dira, segunetan hor dagoen erroldatue bat. Jakin nahi dugu, ze arrazoi politiko, ekonomiko eduki duen gobernu honek irizpideak finkatzeko orduan. Ez zaigulako esan, ezer, ez batzordetan, ez beste inolako formatotan ere, eta ekarpenik ez zaigu eskatu. Gobernantza ulertzeko modu bat da, guk bat egiten ez duguna. Uztailean gaude, oraindik iazko memoria ez denez argitaratu, ezin dugu ez da ere kontsultatu. Araudia erreforma prozesuan dago, eta gure ustez kontuan eduki beharko lituzke kanpoan geratzen diren pertsonak horien erregistrorik ez dagoelako, eta hori da gure mozioaren zentzua. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Elena Coria. Arratsaldeon. Bien, Eskerrik asko. Gobernu taldearen iritzia mozio honen gainean eta horren inguruko bozka abstentzioa izango da bi arrazoiengatik. Lehenik eta behin gizarte larrialdietako laguntzen kudeak eta Eusko Jaurlaritzaren eskumena da, eta bestalde zenbait lantalde daude politikoak eta beste izaera batzuetakoak, eta horretan ari dira lanean. Teknikoki, Getxoko gizarte zerbitzuetatik parte hartzen ari gara eudelek horretarako deitutako bileretan, eta 12/2008 legea aldatzeko prozesuan ari gara lanean, eta bihar bilera bat daukagu zirriborro horren gainean lan egiteko. Horrez gain, adierazi beharra dago, guk badakigula beste lantalde batzuk ari direla lanean, hirugarren sektoreak dira, eta horiek ekarpenak egiten ari dira dokumentu horretarako, baina garrantzitsuena da onespena burutzeko legebiltzarrean prozedura bat abiarazi eta burutu behar dela, eta bertan alderdiek ekarpenak egin ahalko ditugula. Izan ere, herrialdearen kontu bat da, eta edonola ere udalaz gaindiko kontu bat da, eta diru sarrerak bermatzeko sistema, hezkuntza edo osasun sistema paraleloak dira, eta gizarte zerbitzuak osatzen dituzte, baina ez dira gizarte zerbitzuaren parte. Horregatik, hain zuzen ere, horren plangintzaren erantzulea eta ebaluazioaren erantzulea ez gara gizarte zerbitzuak. Horrez gain, gustatuko litzaidake gukeri gogoraraztea orain ari garela sartzen zerbitzu berriak, eta horien segimendu egokia egingo da, bertan parte hartzen duten eragileekin, eta gainera plan estrategiko bat egikaritzen ari gara, 2016-2019 plan estrategikoa, eta errealitatearen analizia egin beharko da, baina soilik Getxon baizik eta Euskadin oro har sistema bere osotasunean ebaluatzeko, eta gizarte zerbitzuen ebaluazioa behar denunean egingo da. Hala, mozioaren bigarren puntuari dagokionez, iragazkien gaiari dagokionez, gizarte larrialdietako laguntzen irizpideak tokiko gobernu batzarrak onesten ditu webgunean daude eskuragarri, eta edonork ikus ditzake. Aldaketak ez dira oso nabarmenak, eta ez dira arrazoi politikoengatik egin, baizik eta arrazoi teknikoengatik, eta gizarte langileek antzematen dituzten beharren arabera aldatu dira, eta esan bezala arrazoi teknikoak dira. Hala ere, gustatuko litzaidake argi geratzea, eta hau bai da erabaki politiko bat da Getxon, diru asko eta diru gehiago bideratu dugula demandaren 100% erantzuteko. Beraz, baremoak betetzen dituzten pertsona guztiek lortzen dituzte, eta horregatik joan den urtean asko hasi zen Eusko Jaurlaritzak energia txirotasunaren kontzeptua gehitu zuelako, eta horrela kreditua handitu zelako, eta gainera Eusko Jaurlaritzak lile honestean kreditu gehiago eman zion udal bakoitzari. Hala, hirugarren puntuari dagokionez gustatuko litzaidake esatea, gaur egun datu guztiak aztertu egiten direla. Eta informazio batzordeetan esan dudan bezala, ukapenak gehienetan egiten dira baremoak gainditzen direlako, eta azkenengo informazio batzordean gaizki gogoratzen ez badu, taula bat eman nizuen informazio horrekin. Adibidez, ohikoa ez den etxe bizitzarako hipoteka bat izateagatik, ondare baremoa gainditzeagatik, diruzaren baremoa gainditzeagatik, pertsona hori udalerrian erroldatuta ez egoteagatik,
esoiko etxe bizitzaren garajea mantentzeko gastuak zirelako, bertan, taula horretan daude datuak, eta errepikatu nahi dut, abstenituko garela, abstentzioa desadostasuna ez delako egokia horretan, eta gure ongizate sisteman gizarte zerbitzuak oso garrantzitsuak direlako, eta diru sarrerak bermatzeko sistema hori herrialde eredu bat da, eta dagozkien eremuetan hori eztabaidatzen ari da. Gu bertan gaude, eta esan bezala sistema paralelo bat da, baina ez da gizarte zerbitzuaren parte eta ez da udalaren eskumena. Beste norbaitek. Raquel González. Alcalde, buenas tardes. Mila esker, alkate jauna eta arratsaldeon guztioi. Zerbait akoplatzen da, soinua akoplatzen da? Muchas gracias, alcalde. Buenas tardes a todos. Yo solo... Perdón, que no sé por qué se acopla algo. Ah, vale. Yo solo quería decir que en esta ocasión no nos... Josebak defraudatu gaitu, baina Elena Koriak, bai, espero genuena esan du, dana doa oso ondo, eta hori da osoko bilkura guztietan esaten duzuena. Nik askotan esan dut gauza bera. Egiten ari basarete, baina ez badakigu, ez dauka zentzurik, hau da, ematen du ez dela egiten. Eta garrantzitsua da, eta funtseskoa, izan ere herritarrek abian dagoena jakitea. Diru laguntzen simuladore bat honetzi zen 2013, baina oraindik ez da heldu, eta bien bitartean komunikazioa nahita eskoa da, eta horretarako Getxo Berri erabil dezakegu, Radio Getxo erabil dezakegu, askotan aipatu dugu €1.000.000 euroko prezioa daukala minutu bakoitzeko, eta hori aprobetxa genezake herritarre jakin dezaten zeintzuk diren eskuragarri dituzten diru laguntzak, eta ez dut diru sarrerak bermatzeko errentaren kontua aipatuko. Hori da Euskadiren seinalea, hori da bereizten gaituena, nik nahiago nuke beste gauza batzuek bereiztea gure lurraldea. Susana Andoio. Estén menos cuestionadas y más reconocidas. Asko posten naiz, gobernu taldea eta EAJaren abstentzioak asko posten nau, baina ez dut ulertzen txosten hori, eskatu dugun txosten hori. Hau da, horrek datu guztiak eskatzen ditu soilik. Kontua da, pertsona batzuk egoera batean daude, eta atera joaten direnean, edo gizarte langilearekin harremanetan jartzen diren lehenengo aldian azaltzen diete ez daukatela eskubiderik diru laguntza hori jasotzeko, eta arrazoi desberdinak egoten dira, adibidez, hiru bizikidetza unitate elkarrekin bizitzea etxe bizitza berean, eta egoera anitz daude, eta hori jasotzen ez badira ezin dugu jakin zeintzuk diren horiek, eta ez badakigu ezin dugu hobetu. Eta ezin dugu hobetu hori arautzen duen araudia. Eta hori da gure eskaria, hain zuzen ere, eta horretarako funtseskoa iruditzen zaigu, teknikoki aztertzeaz gain, eta politikoki aztertzeaz gain, eta hirugarren sektorean aztertzeaz gain, prestazio horiek jasotzen dituzten pertsonak ere kontuan hartzea. Guk uste dugulako hori nahitaezkoa dela. Bestalde, bai, berriro ere kesatzen gara, bai, berriro ere esaten dugu aldaketa asko daude, irizpideak, tokiko gobernu batzarrak onartzen ditu, baina kasualitatez, gizarte zerbitzuen arloa, gizarte zerbitzuen saila da, informazio gutxien helarazten duen sail bat. Eta ematen du beste alderdiok ez garela hemen bizi, ez daukagula hemen parte hartzerik, eta ez daukagula ekarpenik egiteko aukerarik. Nik uste dut eskusabalak izango sinate, agian zinegotzia eskusabala izango balitz, hori egingo lukela, eta horiek dira nire kesatzeko arrazoiak. Nik uste dut gauza asko egin behar direla, bai, gauza hauek egin behar direla, ondo dagoela, baina ez daukagu horren berri. 2018an honetzi dira irizpideak, eta nik uste dut gutxiengoa dela informazio batzordera eramatea. Beitu, aurten teknikariek erabaki dute aztertzea zergatik egin den aldaketa hau da, justifikazio bat, baina ez dugu hori ezagutzen, ez zaigu informazio hori ematen, eta horregatik esatzen gara, hain zuzen ere. Maite Arraiza. Bai, arratsaldeon.
Guk uste dugu gizarte larrialdietako laguntzen sistema aztertzeaz gain, getxoko gizarte zerbitzuen sistema osoa aztertu behar dela, dauden gabeziak identifikatu eta konpontzeko, baita inbertsioa handiagoa behar izatekotan egitea ere. Mozioaren espirituarekin ados gaude, jakin badakigu atzerapen nabarmenak izan dirala gizarte zerbitzuen laguntza jasotzerako orduan, eta horregatik egoera horiek hobetu ditzaketen eskariak ondo iruditzen zaizkigu. Bestalde, jakin badakigu, mozioan bertan azaltzen diren zenbait datu memorian jasotzen direla. Hala ere uste dugu sistema eta zerbitzuak hobetzeko proposamen guztiak beharrezkoak direla, beraz, gure bozka baiezkoa izango da. Bosketara pasten gara, inork ez baldin badut hitza eskatzen, beraz, mozioaren alde, guk Getxo eta EH Bilduk kide gutxiago bat daukola kontutan harturik, abstentzioak, jeltzaleak eta sozialistak eta Alderdi Popularra eta Ciudadanos. Beraz, honetxita geratzen da, mozio eta hurrengora pasten gara, eta 17. puntuan guk udaltaldeak aurkeztuko mozioa udalerriko hornidura elektrikoari buruzkoa. Paula Mieba, zurea da hitza. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Buenas tardes a todas. Arratsaldeon guztioi. Guk udaltaldeak aurkeztutako mozioa udalerriko hornidura elektrikoari buruz. Udal mailako eremuan bereziki azpimarratu behar ditugu eraikin eta establezimendu publikoetako, hala nola udalerri horretako udala, udaliburutegia eta toki erakunderen mendeko gainerako eraikinak, argindarraren hornidura zerbitzua eta herritarren energia pobretasuneko kasuak. Erakunde publikoetan sartu ginenetik, energia pobretasunaren aurka borrokatu izan dugu. Gauzak horrela, gizarteak nahi udalak aleginak egin behar ditugu udaleraikinetako eta argiteria publikoko argindarraren hornidura agintzeko, udalerriak berma desan ondasun hori eskuratzeko aukera. Hala ere, ordenamendu horrek ezin du lotura utzi ingurumen jasangarritasuneko politikekin eta energia berriztagarrien erabilera sustatu behar du. Europatik markatutakoari jarraituz. Hau da, erabat efizientea den eta ingurumena zaintzen duen energia erabil eta trata dadin, energia fosilak erabiltzeari utziz. Denok dakigu oraindik ere bizi dugun garaian, gero eta gehiago direla energia pobretasuneko egoeran dauden familiak. Horiek ezin dituztela ordaindu argindarraren horniduraren kostuak eta haien egoera hain prekarioa dela, ezin izan baitituzte ordaindu etxeko premiak asetzeko behar adina energia zerbitzu. Egia da, halaber, egoera hori, gainerako pobretasun motak bezala, etxe barruan bizitzen dela eta ukitutako familiek ez dutela nahi inor ohartzerik lotsatu egiten direlako. Ez luke hala izan behar, baina hala da. Gure ustez beharrezkoa da udalek beren udalerrian dauden kasuen berri izatea eta horretarako beste urratsen bat eman behar dugu. Izan ere, ezin dugu bakarrik gizarte zerbitzuetara jotzen duten pertsonen datuen mende egon, gutxienak baitira horiek. Estimazio kontserbatzailenen arabera, Espainiako estatuan 5 milioi pertsona inguru daude egoera horretan. Bestalde, energiaren prezioa 76,7 garestitu eginda azken 2 urteetan, hirugarren sektoreko mahaianen datuekin bat etorriz. Horrez gain, energia enpresa handien etekina kontsolidatu eginda 4.294 milioi euroan baino gehiagoan, 0,4 egin du gora balore merkatuaren batzorde nazionalaren arabera. Adierazitako datuak elkartzen baditugu ondorio estatzen da egunetik egunera gero eta gehiago direla berotu ezin diren pertsonak edo etxeko argia piztu edo jatekoa prestatu ezin dutenak eta enpresen etekin handiak berriz hasten ari direla familia zaurgarrien kontura haiek gero eta okerrago pasatzen dutela. Honez gero, jendarteratu eginda Europar Batasunaren 2020ko plan estrategikoan barkatu zedatutakoarekin bat etorriz energia trantsizioa burutu eta energia iturri berriztagarriak ezarri beharrari buruzko eztabaida. Esate baterako ikus dezakegu nola funtzionatzen duen Madrilek eta zer urrats egin duen Manuela Carmen alkateak Madrilgo udal eraikinetako argindarraren horniduraren kontratuaren lizitazioan. Ingurumenaren jasangarritasunari lotutako irizpideak jaso ditu pleguetan eta horiek orain dela gutxi berretsi ditu Madrilgo erkidegoko kontratazio publikoaren administrazio auzitegiak. Aitzitik gure proposamena da energia merkaturatzeko
merkaturatzeko udal enpresa bat eratzea, autokontsumoari bide emateko, herritar guztiei energia eskuratzeko, berme unibertsala emateko eta autosorkuntzarako bideari ekiteko. Energia pobretasunaren aurka borrokatzeko proposamena da. Energia berriztagarria eta autokontsumoa bultzatuz ingurumenarako kaltegarriak diren beste energia batzu mende egon beharrean. Ekimen hori egingarria eta garrantzitsua da. Udalerriek bete ditzaten Europar Batasunaren jasangarritasun eta aurrezte irizpidea. Gainera, proposamen hori planteatu eta baleatu da beste udalerri batzuetan, adibidez Gasteizen. Egindako txostenak eta azterketak aintzat hartuta, berretz dezakegu ekimenak epe luzera udala aurrekontuetan aurreztea ekarriko duela eta gainera baliteke enpresa merkaturatzailea gune geografiko horretako familia guztien energia hornitzaile bilakatzea. Azaldutako guztiagatik, Getxoko udaleko osoko bilkurari honako erabaki proposamen hau egiten diogu. Bat, Getxoko udalak hitzematen du 6 hileko epean energia pobretasunari buruzko premien eta proposamenen azterketa egingo duela. Bi, Getxoko udalak hitzematen du energia merkaturatzeko udal enpresa bat eratzeko prozesua abian jarriko duela. Hiru, Getxoko udalak hitzematen du enpresa merkaturatzailea eratu bitartean energiaren kontratazio pleguetako klausuletan lehentasuna emango diela energia berriztagarriekin lan egiten duten enpresei. Eta lau, Getxoko udala erakunde publikoekin koordinatuko da energia pobretasunaren aurka borrokatzeko. Mila esker. Zuri, beste norbaitek? Santiago Sainz. Pues fíjense, yo creo que Manuela Carmena, fue pisar la alfombra del consistorio. Manuela Carmenak udaletxera sartu bezain laster, kalea ahaztu zuen, jendartea ahaztu zuen. Izan ere, urtarrileko berri batean esaten da, atzerapenak egon direla Madrilgo udalean energia pobretasuneko laguntzak emateko. Eta 11 hilabete ere atzeratu dira laguntza horiek. Atzokoa da, hau, urtarrilekoa da. Eta hori da Manuela Carmenaren alderdiak egiten duen kudeaketa eta ez nuen aipatu nahi, baina aipatu egin da Manuela Carmena, behin baino gehiagotan eta nik hasieran erabili nahi dut orain. Horrez gain, guk taldeak ekarri duen proposamena guretzat interesgarria da, ideia interesgarria da. Bai artikulazio juridikoagatik, bai materializazioagatik. Energia kontsumoari dagokionez, eredu klasikoa daukagu, lehenik eta behin, orain arte erabili duguna, eta gero kontsumitzaile zuzenaren eredua daukagu, non CDM horren figura hor dago, bien bitartean, hau da, merkaturatzaile baten eskuratzearen eta berezko merkaturatzaile baten artean. Eta Zaragoza da horren adibidea. Horrez gain beste eredu bat izango genuke, hirugarren eredua eta merkaturatzaile publikoa edo udal merkaturatzaile bat izango litzateke eta horrela tokiko erakunde batek kudeatuko luke eta bide horri ekin dion udal bat izan da Iruñakoa eta organismo autonomo hori eratzeko prozesuan daude orain Iruñean. Mozio hau gauzatzen bada eskumen arazo bat daukagu, hau da, guk ezin genuke hori egikaritu, ez delako udalaren eskumena hornitzea edo autosorkuntza ez da udalaren eskumena eta finantza iraunkortasuneko txosten bat egin beharko genuke eta Eusko Jaurlaritzaren baimena beharko genuke horretarako posiblea den arren naiz eta Eusko Jaurlaritzaren baimenarekin. Bestalde, merkaturatzailean kudeaketa sistemari dagokionez zein izango litzateke? Sozietate kapitala, kapital sozietatea, erabiltzaileen kooperatiba. Kasu praktikoak aztertzen baditugu ikus dezakegu horiek ez dutela eragin nabarmena udalaren ekonomian. Adibidez, Iruñako adibidea daukagu. Bertan azterlana egin da eta horiek zuek proposatzen duzuen eredu hori zeukaten, CDM eredua eta berriki honetzi da merkaturatzailearen sorkuntza, energia elektriko berriztagarriaren autosorkuntzarako organismo publiko autonomoa sortzea honetzi da osoko bilkuran eta uste da 26.000 eurokoa izan daitekela aurrezpena. Gasteizko kasua guretzat hurbilago dago eta ingurumen azterlanen sailean badago azterlan bat eta bertan aztertzen da zeintzuk diren abantaiak eta desabantaiak merkaturatzailea sortzen bada. Hau da, 2 kasuak aztertzen dira Gasteizen egindako azterlan horretan, baina 5 urteko eperako aurrezkia oso txikia izango litzateke eta kalkulatzen da gehienez ere 1,6 aurreztuko litzatekeela
udal merkaturatzaile bat izango balitz, eta 2,7 udala izango balitz merkatuko kontsumitzaile zuzena faktura elektriko oso horren gainean. Horrez gain, udalak indartu beharko luke, edo handitu beharko luke udaleko langileen kopurua, eta emaitzei dagokienez, udalaren parte hartzeari dagokionez, hau da, bertako merkaturatzailearen parte hartzeari dagokionez, txostenak ondorioztatzen du, bideragarriak direla konponbide hori, baina arriskutsuak direla, zuzen ere, merkatuaren jokabidearen araberakoak direla, eta gainera nahiko aldakorra da merkatua, eta ezin da aurreikusi zer gerta daiteken lehenengo urteetan. Horrez gain, erosketa aurreikuspena ere arriskutsua izan zateken eta kontsumitzailearen eskariak alda lezake energia elektrikoaren kopurua, eta horrela desbideratzen handiagoak sor leitzake. Adibide hauek ikusita gustatuko litzaidake galdetzea. Merezi du horrelako abentura bati ekitea? Oso aurrezpen tarte txikiak daude, eta beste jardunbide egoki batzuk esar daitezke, klausula sozialak esar daitezke, enpresandiekin energia kontratatzean, herritarrek eredu bat izan desaten udalean, eta horrela produktoreekin beste eredu bat finkatze aldera. Hau da, administrazio publiko kontratuak, produktuak eta zerbitzuak kontratatzen dituzte enpresa horiekin, eta eredu horri jarraiki alda dezakegu enpresen jokabidea, eta jokabide hori gizartearekiko erantzulea izan daitezen lor dezakegu, eta gustatuko litzaidake ideia horiek zehaztea. Hala eta guztiz ere, esan bezala, ideia oso interesgarria da guretzat. Mila esker. Eskerrik asko. Teresa Escalante. Gracias. Arratsaldeon guztioi berriz ere. Ideiak ordenatzearen mozioan nahaztuta daudelako batetik, aipatu da mozioan zeintzuk diren energia pobretasunaren aurka borrokatzeko neurriak. Guretzat hori oso arazo larria da gizartean, eta zeintzu horretan erakundek egiten duten lana guretzat positiboa izango da. Bestalde, Arrímate un poquitín más porque no se te escucha. Teresa, apur bat hurbildu, ez da ondo entzuten edo bestela mikroa altzatu. Bai, mi esker. Decía que esan bezala nahaztuta daude ideiak mozioan, eta batetik aipatzen da beharrezkoa dela trantsizio energetiko hori apurka-apurka egitea eta energia kontsumitzeko eredua aldatzea, eta horri dagokionez txosten bat aipatuko dut. Gasteizko udalak txosten bat eskatu zion gara energia enpresari, eta bertan zenbait alternatiba aztertu ziren indarreko energia eskuratzeko sistema aldatzeko, eta zehazki bi aukera esarri ziren edo proposatu ziren Ciudadanoseko zinegotziak esan bezala, eta horrez gain eskuratzeko indarreko energia sistema mantentzeko proposatu zen. Lehenengoa zen udala merkatu elektrikoaren kontsumitzaile zuzena izatea, hau da Iberdrola erditik kentzea, eta horrela txosten horren arabera ekonomikoki bideragarria izan arren, bai, jarduera ekonomikoki bideragarria izango litzateke, udalerrian edo hirian enplegua sortuko luke, eta gainera 2,7ko murrizketa egongo litzateke fakturan, eta bigarrena izango litzateke berezko merkaturatzailea sortzea udalean, eta bai, txostenak esaten du bideragarria dela. Eta aurrezpena 1,6koa izango litzateke fakturan urrengo 5 urteetan. Noski hori egiteko eta egikaritzeko inbertsioak kanpo utzita. Azterlan honetan aipatzen dira hasierako kostuak oso altuak direla, eta gainera erakunde espezializatua kontratatu behar dela energia erosteko. Txostenak ondorioztatzen du helburua energia elektrikoa erostea badela kontsumitzaile zuzenaren figura, hau da lehen aipatu dudana dela egokiena. Guk proposatutako sistemak beste abantaila batzuk dituelako, eta hori da hain zuzen ere udalerri askotan esartzen ari dena, eta esarri duen lehenengoetariko bat izan da Abilesekoa, Asturian, eta bertan sozialistak gaude, gobernu taldean, eta emaitzak oso positiboak izan dira, eta ezin ditugu alde batera utzi beste urrats batzuk energia estrategia zabalagoa esartzeko. Azken batean esan dezakegu guk proposatzen duela
udal honetan egiteko beste leku batean pilotu proiektu bat baino ez dena egiteko, eta hortaz ez dakigu bideragarria izango denik, gainera mozioan ez dira beste aukera batzuk aztertzen eta baliteke horiek egokiagoak izatea udalerri honentzat. Eta nik uste dut mozioan propaganda gehiegi dagoela. Beraz, naiz eta ados gauden azalpenarekin ezin dugu alde bozkatu esan bezala, mila esker. Ibon Rodríguez. Bai, arratzalde, gu nahiko ados gaude mozioa pizkat nahazpioa dela eta ideia gehiegin azten diela agian, baina gure ustez bi ideia ateatzen dira eta aldez aurretik esan behar dugu baiezkoa emango diogula. Ideia bat aipatzen dena da txirotasun energetikoa edo pobrezia energetika ditzen dena. Horren arira, bai gogoratu nahiko genuke 2016 garren urtean aurrekontuen akordio egin genuenean olako diru laguntzak eskatu genituela. Gobernu taldeak esan ziren diru laguntza horiek sartuta zeudela diru laguntza sozialen orokorretan, eta hain bitxia iruditu zaigu gobernu taldeak esan duenean ia sartu zuela Eusko Jaurlaritzak diru laguntza horiek. Hala ere, gure ustez, garrantzitsua da diru laguntza horiek ikustaraztea, garrantzitsua da horrek nolabait suposatzen duela aitortzen dugula gure udalerrian egoera latz horretan dagoen jendea dagoela, hau da, pobrezia energetikoa pairatzen duena, eta hori ez onartzea, ostrukarena egitea ez du egingo errealitatea aldatzen duenik. Errealitatea aldatzeko egin behar dien lehenengo gauza da onartzea. Berez, ondo ikusiko genituzke horrelako diru laguntzak ezartzea 2016 garren urtean esan genuen bezala. Baina hortaz aparte gero, aipatzen da beste gai bat nola izateko, eta da kontratazioa edo energia nola kontratatu udal honetan edo energia nola sortu esango genuke guke. Energiaren sormena ere oso garrantzitsua da. Kontratazioen zoritxarrez ez dauzkagu aitzindari honak, azken finean ikusi dugu nola azken energia kontratazioa udalak bere kontratazio guztiak bateratzeaz aparte foru aldundiaren kontratazioarekin bat egin duenez eta klausula sozialak guztiak baztertu dituela. Horrez dira kontuan hartu klausula sozialak beste udalerri batzuetan kontuan hartzen diren bezalase, baina badaoz Euskal Herrian ez gara zertan Madrilera joan beharrik, energia sortzearen inguruan eta udale zer egin dezaketen inguruan eredu nahikotsu. Horre lehen aipatu da energia gara enpresa edo Sons Energia enpresa baino gehiago kooperatiba da, Goiener den bezalakoa, pleno honetan beste batzuetan aipatu izan dana, eta horiekin elkarlanean aritzea legoke bat ere txarto, ze horrek albidetuko digu esaterako, igual egin diren eraikin horietan energia efizientzia izateaz aparte energia sortzaileak ere izatea, beste udalerri batzuetan gertatzen den bezalaze. Eta gure ustez, naizta mozioa argiegia ez izan eta komerzializadorarena oso argi ez izan, gure ustez bai zabaldu inberda eztabaida bat energiaren inguruan. Eta kontua ez da urrengo 2 urtetan edo 5 urtetan aurreztuko dugun dirua udala bezala. Hori ez da benetako edo sakoneko kontua. Kontua da zenolako energia eredua nahi dugu etorkizunerako, ez 5 urtetarako baizik eta 20, 30 edo 100 urtetarako. Gaur egungo energia ereduak ez da jasangarria eta gaur egungo energia ereduak porrote ingo dau. Eta ziurtatu behar dugu ekoizten dugun energia berriztagarria dela, gurea dela ere bai, horrek ere emango digulako subiritasun energetikoa, eta horren inguruko eztabaida piztu beharko litzateke udal honetan, baina serio. Eta bide horretan egiten diren inbertsioak ez dira inoiz diru galdua izan, etorkizunerako onurak ekarriko dituztelako. Eskerrik asko. Álvaro González, zurea da hitza. Bueno, la verdad es que datu asko eman dituzue eta orain hautatu behar dut zeintzuk diren nire datuak. Bi gauza egingo ditut, bai, niretzat mozioa ere nahiko nazgarria izan da, terminoi dagokienez, eta energia pobretasunari dagokionez gustatuko litzaidake aipatzea behintzat Euskal Autonomia Erkidegoan energia pobretasuna guretzat ez dago abizenekin lotuta, eta guk nahi dugu neurriak hartzea sail guztietatik. Energia pobretasuna beste pobretasun mota bat da, eta horren aurka borrokatzen dugu, pobretasunaren aurka borrokatzen dugu oro har, eta udal honetan joan den urtetik
aurrera, okerez banago, energiarentzako laguntzak kudeatzen ditu, eta 280.000 euro inguru bideratu ziren joan den urtean familiek arlo horretako gastuak ordaindu ahal izateko. Besterik gabe, aipatzearren esaten dut hori, bai, pobretasunaren aurkako plan integrala dago eta hori ere hartzen du barne, hau da, energia, pobretasuna. Eta merkaturatzaileari dagokionez, bai, azterlanak aipatu dira, Gasteizko azterlanak aipatu dira, eta zenbait gai aipatu dira merkaturatzailearen inguru, baina norbait inork ez du aipatu energiaren merkatua enpul merkatu bat dela. Hau da, enkanteetara joan behar da, Beraz, zer eskaintzen du kontratu batek, merkaturatzaile batek eskaintzen ez duena, presioen egonkortasuna, eta hori batzuetan garrantzitsuagoa da broker garela jokatzea baino. Guk uste dugu, udalak ez galera broker bezala aritu behar. Ezin dugu energia merkeena harrapatu, gainera ez gaude horretarako prest, eta ez gara inoiz prest egongo eskaintzarik onena egoteko unerik egokienan. Ziurezki izango delako, arratsaldeko 7:00, eta hori jartzen dut mahai gainean, guk ere aztertzeko merkaturatzaile batek egiten duena, hori dela energiaren presiorik onena hartzera eta bazkidei eta bezeroei eskaintzeko. Hori da funtsean egiten duena merkaturatzaile batek, eta esan duzuen guztiari dagokionez, hori da esan behar dudana. Besterik gabe gustatuko litzaidake esatea Madrilgo lehiaketak aztertu ditugula, jarraitu ditugula, eta bai, errekurritu dira, eta Madrilgo udalari eman diote arrazoia, bai, energia pobretasuneko klausulak zeuden, baina udalarenak ziren etxebizitza horietarako bakarrik, baldin eta bertako pertsonek arazo hori bazuten, eta Bartzelonan adidez bertan bera utzi zen lehiaketan, nahi zutelako lehiaketak ukitutako pertsona guztiak hartzea barne. Hau da, energia zorrak zituzten pertsona guztiak hartzea barne, eta auzitegiak bertan bera utzi zuen kontratuaren sedea ez zelako. Horrez gain, Malagako kontratua ere jarraitu dugu, ez da energia berriztagarrietan oinarritu 100%, baina gogorarazi nahi dut Madrilgoa errekurrituko dela, behintzat enpresa batek hori esan du, Auzitegi Gorenaren aurrean aurkeztuko dute errekurtso bat, eta horren zain gaude gure kontratua egikaritzeko, eta udal bezala gure interesa da kontratuan 100% energia berriztagarriak egon daitezen, eta hori nahi dugu, baina besteen esperientzia aztertuta eta ahalik eta segurtasunik handienarekin. Bai, egia da, ausartu algarela eta gertatzen denaren zain egon algarela, baina nik uste du garrantzitsua dela besteen egoera eta besteen erabakiak aztertzea. Hori da, esan nahi nuen guztia, besteek ere aipatu dutelako, Teresak, Santik aipatu dutenik esan nahi nituen beste gauza batzuk, beraz besterik gabe, mila esker. Beste norbaitek? Paula Mieba. Bai, parkatu Paula. Bai. Susana de Cox, zurea da hitza. Gracias. Eskerrik asko, arratsaldeon. Mozio hau, danok esan duzuen bezala, nazia da, zaila, korapilotsua. Buenas tardes. Getxotarren behar energetikoetatik abiatuta sartzen dituzue behar batzuk, zue bakarrik ezagutzen dituzuenak, ez duzuelako inolako daturik ematen. Bezalde, udala implikatu nahi duzue energia komerzializatzaile baten sorreran, eta energia berriztatzaileekin lana egingo duena, eta azkenik, eta ez dut uste udalonen arazoa denik, daukagun alkatea udaleko presidentea delako, ez dut uste arazorik dagoenik beste erakundekin koordinatzeko ez gai honetan, naiz beste batzutan ezagututan nolako erraztasuna duen bere egokitasunaren arabera akordioetara iristeko. Eta daturik ematen ez duzuen bitartean esaten duzuen aprobatzen duenik mozioaren aurka bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Paula Mieba, bai. Bai, eskerrik asko. Sí. Partido Popular decirle que dato... Alderdi Popularrari izan datuak oraintxe eman dituzte, 280.000 euro erabiltzen direla, pobrezia energetikorako beraz esaten da, familia asko, pertsona asko daudela Getxon, laguntza behar dutenak, pobrezia energetikoari aurre egiteko beraz, udaletik zerbait egin ahalko da,
beste toki batzuetan estatuan ere egiten ari dire, eta hori kontuan eduki behar da, udala ez dago bakarrik esateko, hau ez dago hemen edo datuak ez ditu sinisten, ez, ematen dira laguntzak daude, arazo horregatik eta alderdi desberdinetatik aurre egin behar diogu. Beraz, datuen kontua. Beste gauza batzutan desadostasuna egon daiteke, baina datuek esan bezala uste du nahiko garbi erakusten dutela. Albaruk esan duenez, egia da, azterketa asko daudela eta posten hau jarraipen bat egiten ari direlako, planteatzen ari diren alternatiba desberdinei, eta noski ez gara brokerrak, administrazio bat gara, eta udala ez dago lehiakorretasunerako, etekinak ateratzeko, baizik zerbitzuak emateko, bermatzeko energiaren kalitatea hiritarrek ordaindu ahal izateko erraztasunarekin, argia denok behar dugun elektrizitatea ordaintzeko eta ez dadin luxuzko objektu bat izan, baizik denon eskura erraz egongo dena. Beraz, kontuan edukiko bada, datozen kontratuekin lortu ahal izateko energia berriztatzaileak, orduan bat egonko gara guk etioguna. Azterketa bat egin behar dela, zehatzagoak izateko getxok behar duen horretan, eta bestalde komerzializadora bat edukitzeko apustu egitea epe erdirako. Baina bitartean klausula batzuk edukitzea bermatzeko getxon energia 100% berriztatzaileak eduki ditzagun. Eta Teresak esan duenaren bidetik, ulertu dezaket, mozioan zenbait parte ilunagoak izatea, izan daiteke, udal mailako komerzializadorak bideragarriak dela frogatuta dago, hitzarmenetan klausula jarri daitezke, adibide hon bat izan daiteke, adibide txarra, guk uste dugu adibide hona dela, errekursoen prozesu bat pasatu dute, baina arrazoia eman diete azkenean, eta uste dugu jarraitzeko bide bat dela, berritu behar delako, 100% energia berriztatzaileetara iritsi behar dugulako, ez bakarrik Europak esaten duelako, baizik diru aurrezten delako, eta gukeen behintzat ez gaude komerzializadora hundien alde egitearekin, Iberdrola edo gaz natural diren bezala, aukera eman behartzaile komerzializadora txikiei, sar daitezen, eta esan bezala jendeak argia ordaindu dezan arazorik gabe. Nola bi gauza hauek eskutik joan daitezkeen epe motz eta luzerako, uste dugu alik eta azkarren jarri behar dugula horretan. Eta iristen bagara epe erdi luzera autogeneraziora, ados hori nahi genuke, udal honek hori edukitzea. Uste dugu, udal eraikinetan martxan jarri behar dugula, aukera asko daude, eta ez bakarrik kontratu horietan arreta jarriz, baizik dauden aukera guztietaz baliatuz martxan jartzeko. Guketik prest, honei buruz hitz egiteko, eta eskerrak talde, ados dauden talde guztiei beraien iritzia ematearekin. Susana. A ver, Paula. No sé. Paula, ea, ikus dezagun, badakigu interesgarri izan daitekela enpresa bat sortzea, udal enpresa bat sortzea, lanpostuak sortuko lituzke, oso ongi egongo litzateke hori, eta banatu ahalko litzateke baita ere energia eszedenteak behar dituzten herritarren artean, horraino oso ondo, baina hau guztiak, honek guztiak, bertsio izugarria behar du. Eta gainera, kontratatu behar da enpresa espezializatu bat, arduratuko dena energia erosteaz. Eta guzti hori zertarako, gehienez, 1,6 aurrezteko. Beraz, mozioaren alde, guk Getxo eta EH Bilduk abstentzioak, Ciudadanos eta aurka
jeltzaleak, sozialistak eta alderdi popularra, beraz, bertan bera geratzen da, eta urrengo puntura partzen gara, 38. puntuan hain zuzen, guk udaltaldeak aurkeztutako mozioa urbeltzak edota hondakinurek egindako kutsadura egoerari buruzkoa. Ike Prada, zurea daitza. Eskerrik asko. Moción sobre el episodio de contaminación por... Guk udaltaldeak aurkeztutako mozio urbeltzek edota hondakinurek eragindako kutsadura egoerari buruzkoa. Azken hamarkadetako kutsadura gertakaririk handiena izan berri dugu gure kostaldean eta hondartzetan, gure itsasadarrean eta itsasoan amaitu diren urbeltzek eta hondakinurek eragin dute iraupen luzeko gertakari izan da, eta hondartza batzuetan 10 egunez egonda debekatua igeri egitea, getxo oso kalteturi suertatu da. Harrigarria bada ere, gure ustez egitate horren gaineko informazio publiko oso urria da eta berandu heldu da. Izan ere, egun batzuetan hondartzetako sorosleak izan dira informazio iturri bakarra. Ur partzuergoak errepikatu du aurreko egunetan egondako euritek eta ekaitzek eragin dutela izpide dugun kutsadura. Alabaina partzuergoak emandako euriei eta isuriei buruzko datuak aztertu eta alderatu ostean eta kontuan hartuta zenbat egunez egondun debekatuta uretan sartze oso sinesgaitza iruditzen zaigu emandako justifikazioa. Hasiera batean euriten ondorioz 3 edo 4 egunez gertatu ahal izan bazen ere nahiko sinesgaitza iruditzen zaigu aintzat hartuta 8 egun ondoren zenbait egunez euria egin barik egon ostean partzuergoan jarraitu zuen urbeltzen milaka metro kubiko isurtzen gure itsasadarrean. Datuak egiaztatu ostean esan dezakegu hondakinure gainezkaekin izaganatik emandako azalpena ez datorla bat errealitatearekin, datuetara jo beharra dago soilik eta gertatu denaren gaineko azalpen xehatu eman behar dela uste dugu, baita gure hondakinurak garbitu zein tratatzeko egoera eta prozesuetan dauden arazoak adierazi ere. Osasun publikoan mehatxatzen duen eta gizarte alarma eragiten duen egoera honen aurrean ez dugu uste orain arte emandako azalpenak eta gobernu taldearekin zein udal teknikariekin egindako bilerak nahiko direnik horrez gain, etxeko talde politiko guztiei azalpenak helarazi behar zaizkiela deritzogu. Hau da gure proposamena. Getxoko udaleko udalbatzak getxoko talde politiko guztietako ordezkariekin batzar dadien eskatzen dio ur partzuergoari isurei buruzko gertakariaren gaineko azalpenak emateko xedez eta gure hondakizun uren kudeaketari dagokionez dauden arazoen berri eman dezan. Zefolanda. Con el debido detalle de este episodio de vertidos, así como de las problemáticas que puedan existir en la gestión de nuestras aguas residuales. Ordezkapen bat, komentatzen egon gara, mozioak esan duen bezala, mozioan esaten den bezala larria izan da, ohiko baino luzeago izan da denboran, eta mozioaren literalki gauzak nahazten ziren bilera bat aipatzen bada baita teknikoekin, eta, egokia iruditu zaigu, eta goizan geratu bezala, ados egonik mozioaren letrarekin proposamen bat egiten dugu, kopia oraintxe emango dizuet. Bai, kopia eman eta irakurri egingo dut, hori da prozedura. Mozioari zuzenketa aurkeztu. Que presenta una moción y dice Getxoko udalak erabakitzen du eskatzea Bilbao Bizkaia ur partzuergoko ordezkariak eskatzea urrengo hirigintza informazio batzordera eman ditzaten azalpenak xehetasun guztiarekin isurketa gertakari buruzkoak eta baita esan dezaten ze arazo egon daitezkeen gure urbeltzekin. Gonbidapen bada urrengo informazio batzorde. Deusatza matea, zuzenketa... Sí, aceptamos la enmienda de sustitución. Honetxita geratzen da, beraz, mozioa aldatuta geratzen da, eta adieraztako zuzenketaren arabera aldatu egiten da, eta jarraitzen du eztabaidarekin. Beraz, norbaitek hitza hartu nahi baldin badu, bai, Oier Iturralde, zurea daitza. Arratsaldeon guztioi, eskerrik asko. Guk hasierako puntutik, mozioa zegoen lekutik bertatik baiezko bozka emango genion, honi ere baiezko bozka emango diogu, izan ere, gure ustez informazio osoa eta guztia izatea oso garrantzitsua da, kasu honetan,
eta hori da hemen zuzen eskatzen dena zuzen ere, aurreko mozioan eta emendakin horretan beraz, informazio osoa izateko behar horrengatik gure baiezko bozka. Ez dago askoriz gehiago esateko beharrik. Kike Prada? Gure baiezko bozka. Ez dago askoriz gehiago esateko beharrik. Bai, mozioaren espiritua hori da. Ezagutzea, informazioa edukitzea eta talde guztiok danok garbi ikusten dugu, hemen gauden talde guztioi eta ez daudenei, kezkatu egin diela gertatuak, mundu guztiari pentsatu nahi dut, esanguratsua larria izan da, baina gertatutakoaz aruntzago kontua da informazio falta hori, zeren, gaizki jakin eta komunikabidek jaso dituzte adierazpenak eta zenbait justifikazio, datuen argitan iruditzen dudak pizten dizkigute. Beraz, planteamentua hau gertatu dadin irigintza batzorde batean, ondo iruditzen zaigu, partekatu dezagun denok informazioa, eta arazoa ezagutu baino aruntzago gertatu da, egia ezagutu behar da, zeren, lehenengo egunetan, buztinen, garraioa eta bat, hirugarren egunean uholdeak egon ziren, egia da, baina egia da baita ere Aiarako 30.000 biztanlek beraien urbeltzak egunero botatzen dituztela nervioira, ez daukatelako arazketa tresnarik. Orduan, atxondon bai dago arazketa tresna, baina, ezagututa zer isurtzen den ibaira eta kasu larri hau, batzorde hori aprobetxatu beharko dugu, komentatzeko, txostenetan aipatzen dira usategin eta Arrigunagan isurketak daudela, eta pixka bat aurreko urtetatik ezagututa nolako arazoa sortzen duten sare horiek eta getxon uholdetatik abiatuta, sareak banatzeko aleginak egin dira, igual aprobetxatuko dugu Arriguna gauzategiko egoera zehatza aztertzeko, lehenago ere, esaten ziguten biztanleek ur fekalen, ur zikinen usaina zegoela eta bar. Eskerrik asko. Bosketara pasten gara beraz, mozioaren alde. Aho batez, onetsita geratzen da, beraz, aurra jarraitzen dugu. 89. puntuan, getxo EH Bildu alderdiko udaltaldeak aurkeztutako mozioa, San Nikolas plaza azpiko parkina merkataritzen alde erabiltzea. Ibon Rodríguez, zurea da hitza. San Nikolas Txikiotegi plazapeko parkinean 88-86 leku utz daude. Gure udalerriko dendariak garailatzak ari dira pairatzen eta nahiko argi dute aparkaleku falta kaltegarria dela beraientzat. Aparkatzeko arazoa konpontzeko parkina eraikin nahi du udal gobernuak Manuel Gaintza parkearen azpian. Ez gara orain mozionetan parkin horren beharra zarituko edo horrek kutsatzen duen ereduaren inguruan eztabaidatzen hasiko. Baina ukaezina dena da parkin hori zabaltzeko gutxienez 4 urte igaroko direla. Oraindik ez baita lizitatu ere egin. Pentsatuko duzue inoiz zenbat denda itxi daitezken 4 urtetan, zenbat familia galdu dezaken bere bizimodua edo zenbat lonja huts azaldu daitezken gure kaleetako bizitza motelduz. Antzeko zerbait gertatzen da hartzen ari diren neurri askorekin. Ez dugu zalantzan jarriko orain hoien eraginkortasuna. Batzuen inguruan zalantzak ditugun arren, baina neurri horiek epe ertainera begira hartzen dira. Eta bitartean zer, nor lagunduko ditu gure dendariak? Esan bezala, 88-86 leku dago libre San Nikolas Txikiotegi plazaren azpian. Hortaz, zergaitik ez ditugu erabiliko horrela dendariak laguntzeko aukera baldin badugu?
Aldi baterako erabilpena proposatzen ari gara. Parkinaren erabilera Manuel Gaitzako proiektua gauzatzen den bitartean. Baten batek inbertsioa beharko litzatekela esan dezake, baina beste aukera bat izan daiteke aldi baterako 4 lanpostu sortzea. Proposatzen dugun erabilpenean, parkina ordutegi komertzialera egokituko genuke, dendariak laguntzeko eta merkataritza suspertzeko. Eta epe ertain luzera begira bezalako neurri batzuk ezinbestekoak izango baziren ere, uste dugu neurri horiek epe laburrean ondorio positiboak izan ditzakela. Beraz, honako akordio proposamena egiten diogu Getxoko osoko bilkurari. Udal gobernu taldeak udaparte erabiliko du San Nikolas Txikiotaegi enparantzapeko parkinaren behin-behineko erabilera posible izan dadin urritik aurrera. Udal gobernu taldeak kontratazio publikoaren prozesua abiatuko du berehala behin-behineko programa baten bitartez langabezian daude 4 getxostar kontratatzeko parkina zaindu eta kudeatu dezaten. Eta hirugarrena, parkinaren erabilera behin-behinekoa izango da eta algortako merkatariak laguntzeko helburuarekin honako ordutegia proposatzen dira. Astelenetik ostegunera 9:00-etatik gaueko 9:00 arte, ostirala eta larun bata goizeko 9:00-etatik gaueko 12:00 arte eta igandean goizeko 11:00-etatik arratsaldeko 8:00 arte. Dena den ordutegiak algortako dendak elkartearekin eta ostalaritza elkarteekin adostuko ditu udal gobernu taldeak. Egonaldiak gehienez 3 ordukoak izango dira txandakako sistema bermatzeko. Eskerrik asko. Bai, Ciudadanos udal taldeak zuzenketa aurkeztu nahi du. Beraz, banatzen badugu. Ciudadanos udal taldeak dauka hitza. Enmienda al punto 99 del orden del día del Pleno de Getxo. Propuesta: sustituir todas las referencias de la... Ordezkatzea Plaza San Nikolas Txikiotaegi deitura gaur egun daukan izen ofizialagatik. Plaza San Nikolas o San Nikolas Plaza en euskera motivazioa. EH Bilduren mozioa, espazioa gaur egun daukan deitura ofizialera egokitu. Beraz, Ibon Rodríguez, zure da hitza. Kontrara izango balitz igual bai, baina ez dugu onartzen. Ez da onartzen, beraz, mozioa aurkeztua izan den bezala jarraitzen du, eta jarraitzen dugu eztabaidarekin. Beste norbaitek hitzartu nahi baldin badu, xeda momentua. Enrique Olaso. Arratsaldeon berriro ere. Mozio honetan ikusten ditugu aldeko gustatzen zaizkigun argumento bi, alde batetik herriko merkataritza bultzatzearen beharra agertzen du eta hori importantea da eta ados gaude. Beste aldetik diru publikoz ordaindutako parkin baten erabilpena orain arte oran esertan ez dagoena horren hori bideratu behar dela, argi daukagu eta gauza bi horiek gustatzen zaizkigu. Ez zaigu gustatzen, alde batetik gustatzen zaigu langabetuak agertzea, baina badakizu legez kontrakoa dela getxostarrak izatea. Ez dakiz, egatik jartzen duzuen legez kontrako gauza bat. Hori ez dugu ulertzen, hau da, eta gainera ez da, behin eta berriro gertatzen da, hau da, kontuz ibili behar da honelako gauzekin, hau da, langabetuek lan egiteak ondo, baina, eta beste galde baditugu 3 galdera, baina ez dira zuentzat, dira batez ere gobernuarentzat. Alde batetik, EH Bilduk egiten duen proposamen honek badauka baliabide teknikorik, hau da, onar daiteke, egin daiteke hau, posiblea dau egitea, behin-behineko aparkaleko publikoa, egin daiteke bai teknikoki, egin daiteke bai edo ez. Beste galde, hori egiten ez bada eta hori posible izango ez balitz, zer egingo dugu parkin horrekin? Eta 3. Eta herriko merkataritzaren inguruko edo bultzatzearen inguruko galdera. Azaroko plenoan agertu zen mozio bat, PP-ren mozioa, komerzioa jartzeko laguntzak eta bultzatzen zuena, bertan EH Bilduk egin zuen emendakin bat onartu zena,
irakurriko dut zer onartu genuen. Osoko bilkurak udal gobernu taldeari alderdia eta dituekin lantalde eratzea eskatzen dio. Lantalde honek herriko merkataritza eta ekonomia suspertzeko neurriak aztertu eta erabakiko ditu. Tartean denda eta enpresa berriak sortzeko laguntza edo diru laguntzak. Mozio honek eduki zituen 14 boto alde eta 11 abstentzio. Orduan atera zen. Baina eztabaidan eta berriro irakurriko dut agertzen dena, Eduardo Andrade jaunak orain literalki irakurriko dut. Eduardo Andradek galdetu dio alkateari noiz egingo duen lan mairako deialdia. Ignacio Uriartek erantzuten dio hurrengo astean edo ondorengoan izango dela. Irakurriko dut berriro gaztelaniaz. Eduardo Andrade pregunta al alcalde cuándo va a convocar la mesa de trabajo, siendo respondido por Ignacio Uriarte que la semana siguiente o la otra. Hori zer da. Ez dakit, zein den la otra. Baina galdetzen dutia bromasko hitzak diren, edo sinestu behar diren hitzak, idatzita daude. Eta gustatuko litzaigoke jakitea ia hori benatan serioz esan zen. Edo batzutan hitz egiten dugu ironikoki, ez dakigu, eta ez dira hitz serioak. Argi esan nahi dugu. Hiru galdera egin ditugu, espero dugu erantzutea. Proposamen 3 ditugu. Diru publikoz eraiki den parkinari bidea eman behar zaio, hori argi daukagu eta bilatu behar da bide bat, eta ez dugu bat ere ikusten, diru publikoz egiten diren olako inbertsio handiak, gero ikusten da, beste kaldetik agertzen direla, ez ditugula beste motatako adibidez etxe bizitzan, ez ditugula inbertsioak, udalak ez ditu etxe bizitzak, eta, nora joan da dirua, onalako guzetara. Ze bidea emango zaio horri? Beste kaldetik, pasaren azaroan erabaki genuen lantalde honi buruzko dinamika noiz abiatuko da. Guk proposatzen dugu abiatu behar dela. Eta 3. Algortako aparkatzeko hausnarketa edo PEMUS barrukoa edo hausnarketa orokor bat beti esaten dugu egiten dela, egiten dugula, guk beti eskatzen dugu horretan parte hartzeko baliabideak nahi ditugu, zentzu honetan ados gaude zuek egiten duzuen proposamenarekin, baina idei gehiago behar dira eta bultzatu behar da honi buruzko hausnarketa. Eskerrik asko. Zuri, beste norbaitek? Miguel Libabe, zure da hitza. Gracias, señor alcalde. Buenas tardes a todos. Eskerrik asko, arratsalde on guztioi. Nik eskertzen dut EH Bilduk. Zure da hitza. Gracias, señor alcalde. Buenas tardes a todos. Udal talde guztiek onartzea, Alderdi Popularrak ekartzen dituen mozioak, ikusmina pizten dutela, landuak daudela hiritarrekin eta adostuak, miresten dut eta gustatzen zait urteak geroago onartzea zuek ere hainbat. Gauza 2011an Alderdi Popularrak ekarri zuen mozio bat, San Nicolás plazako aparkalekua. En el año 2011 el Partido Popular trajo una moción para habilitar el aparcamiento de la Plaza San Nicolás. Bildu abstenitu egin zen gure proposamenaren aurrean 2012an azaroan Alderdi Popularrak berriro ikusita badagoela parkin bat utzik, aparkaleko arazoak daudela eta ekartzen dugu mozio bat errazteko aparkatzeko arazoa merkatarientzat eta baita kontsumoa sustatzeko Gabonetan. Maitanen ekanek dio Bilduk esandako arrazoiengatik eta proposamena berrezela arrazoituta ez dagoelako, ez duela alde bozkatuko eta gainera esaten du
ibilgailu partikularra sustatzen duela eta zenitu egingo dela. Beraz, EH Bilduren 2012an aparkaleku hori habilitatzea zen ibilgailu partikularra sustatzea eta orain beharrezko neurri bada merkataritzarentzat. Eta 2014an behin gehiagotan eskatu genuen aparkalekuak behar zirela eta Maitanen erekanek dio aurka bozkatuko dutela, abstentzioa eta gero aurka bozkatu zen, eta orain gauza bera proposatzen dugu. Eta orduan esan zuen, ez dagoela biztanlei erosmena almena handia daukatenei doan uste aparkalekua. Eta gainera esaten du baita ere, horrek sustatu egiten duela merkataritzari kalte egitea. EH Bilduren balorazio desberdinak dira, gai berdinaren gainean gaur 2018an gaude, badirudi arrazoia iritsi dela alderdi politiko honetara, eta badakarkigu mozio bat guk urteak daramatzagu ekarriz. Eskartzen dut EH Bilduk egitea. Guk dena den ez dugu alde bozkatuko arrazoi desberdinengatik. Ez dugulako ezagutzen bereik parkina habilitatu nahi duten plaza hori, eta gainera, lanpostuak sortzeko formula hori ez zaigu egokiena iruditzen. Eskerrik asko. Joseba Arregi. Arratsalde on berriro. Lehenik eta behin gustatuko litzaidake esatea apur bat arraroa dela, eskerreko alderdi politiko batek hain zuzenean esatea hori, hain zuzenean lotzea merkataritzaren arazoa eta aparkalekuaren arazoa. Eta ez iraunkortasun edo jasangarritasun kontuarekin. Miguel Ibabek esan bezala askotan defendatu du alderdi popularrak osoko bilkura horretan. Alderdi popularraren beste ekintza batzuen aurka. Izan ere beste hiri batzuetan bestelako gauzak egiten dituzte. Hala ere mozioan proposatzen denaren ondorioetarako, txandakako taoren esarpena da hoberen funtzionatu duen neurria udalerri guztietan. Izan ere erabakitze fasean dago beste neurriren baten esarpena, txandakatzea areagotzeko merkataritza gune berean. Eta ez dut abizenik jarriko, baina hain zuzen ere merkataritza mahai horretan ez dakit existitzen den edo ez den existitzen, zuen arabera, gero esango dut zerbait horren inguruan, baina bertan mahai horretan egin ziren proposamenak merkataritza tao hori zuzentzeko eta hobetzeko. Zertzelada bat ematearren merkataritza egoerari dagokionez ez dut gehiegi esango, beste osoko bilkura batzuetan sakonki eztabaidatu dugulako horren inguruan eta Inazio Uriartek primeran azaldu zuelako orduan gobernu taldearen jarrera. Soilik gogoratu nahiko nuke ideia bat, hirigintzaren alorrean gero eta gehiago aplikatzen da ideia hori. Askotan lotzen da hurbileko merkataritzaren kontzeptua eta espazioaren ideia horrela oinezkoa gustora egon dadin. Izan ere, hori esartzen dugu azalera handien aurrean eta kontuan hartu behar da, azalera handi horietan oso erreza dela aparkatzea eta horrelako neurri batzuk jadanik daude esarreta gure udalerrian. Eta parkinera itzuliz, proposatzen den ideia hau ez da bideragarria, hain zuzen ere, parkin hori proiektatu zelako ekipamenduari erantzuteko eta lehenengo solairuan trailerrak sartzen dira eta horiek ekipamenduan egiten den lanari erantzuteko sar daitezke bertan. Eta beste bi solairuak diseinatu ziren Egoiarrentzat eta gaur egun eskuragarri daude. Eta 25 edo 50 urteko kontzesioak egin daitezke horientzat. Askotan, esan dugun bezala, aparkalekuei dagokienez oso garrantzitsua da zuhurtzia eta ohituren aldaketen zain egon behar gara eta hori jardunbide egokia da esan bezala. Beraz, ekipamenduan zerbitzurako eta Egoiarrentzako bideratzea parkin hori indarrean dago guretzat oraindik ere. Hala eta guztiz ere, sarbide figura askartzeko konpromisoa hartzen dugu Egoiarrek libre dauden plazak erabil ditzaten. Guretzat hori bai delako zailtasuna, benetan dagoen zailtasuna parkina autoz betetzeko. Horretan gaude, bai parkin hori kudeatzeko, bai
beste alangoko 102 plaza horiek betetzeko. Horren bestez, koherenteak garenez eta hasiera bateko proiektua betez, proposamenaren aurka bozkatuko dugu. Eskerrik asko, Egon. Banan, ze gauza raroak entzun izan ditugu. Enrique, entzun zaitu danean, enekien ziur nor ari zen izketan zu edatzekoa. Legedia, bitu, nahi izan ezkero, oso erreza da lau getxostar kontratatzea. Nahi izan ezkero. Horretarako borondate politikoa izan barra. Legedia bera ez da itzakia. Gero, Ibabek ekarri digu, hemen gauza asko, aitortu behar diot Ibaberi goizero esnatzen garenean, eskerrak ematen dizkiogu Jainkoari Pepe oraindik existitzen duelako, oraindik, auskalo non geratuko diren gauzak etorkizun hurbil batean. Baina Ibabe egin duen historia guzti hori egin duenean, ez du inondik inora guk esandakoa ukatu eta horretan mantentzen gara, baina aztu egin zaio 2016 guk proposatu genuela hau, eta 2016 hau komentatu genuen ere zeuekin. Aurrekontuen negoziazio horretan. Por cierto, oain esan duzu Arregi, arinduko duzuela horren aldaketa, gauza bera esan zenuten 2016ko aurrekontuen negoziaketan. Hori baldin bada zuen harin ibiltzearen kontzeptua kontuz, ea noiz helduko garen parkin hori konpontzera, agian zaharkituta dagoenean. Baina, Ibabe, behitu, gure nahi nagusia da beste mugikortasun eredua izatea. Baina beste mugikortasun eredu izatea eta hori lantzen den bitartean, oraindik ere dendariek arazoa dauzkate gaur. Ez epe ertainera, ez urte betera, gaur dauzkate arazoiek. Eta gaurko, eta epe motzerako, eta zeuek aktolatu duzuen beste irtenbide hori gauzatzen den arte, hau da, EDP behin-behineko erabilera ez betirako proposatzen dugun erabilera hau. Gaurko arazo bati gaur irtenbidea emateko. Eta noskin nahi ditugula kotxeak hortik atera, baina gauzak horretarako ondo planteatu behar dira. Zeuek eraiki zenetuen parkin hori. Nahi baldin badugu benetan kotxeak hortik atera zertako parkin hori egin. Egintzazue azpiko sarbidea kamioientzat eta kitxo. Baina parkina egin zenuten eta parkina utxik dago. Eta hor dirutza sartu zenuten eta hor utxik dago. Utxik ez, parkatu. Ez daki zergaitik, udal langile batzuei, soilik batzuei, ematen diozue parkin hori erabiltzeko aukera. Soilik udal langile batzuei. Orduan, kontua da hor egin duzuena eta horrek duen erabilera erakusten digu, ez dela bideragarria, ez dela konponbidea, eta nahi bazen dute kotxeak hortik atera ez etzazue parkina horregin, baina egina dago, egina eta utxik. Eta gaur egungo dendariek, eta hori dendariekin hitz egin dezakezue, ezate dute hori dela arazoa. Hori da arazo bakarra, hori da konponbide bakarra beraien egoerarako, noski ezetz. Askoz beste gauza gehiago egin daitezke, baina hori da daukagun konponbide bat. Hori da proposatzen duguna bat, beraiek hala eskatuta. Zeuek orain egin duzuena izan da erdipuzkan ibili, adibidez, algortako etorbideko horretan. Baina gero ez dakit nola planifikatu zenuten parkin hori. Baina bai, gure ahalmen nagusia edo gure indar nagusia jarriko dugu kotxeak hiri erditik ateratzean eta kotxearen erabilera gutxitzean. Horretan jarriko dugu gure ahalmen nagusia. Baina bitartean eta hori gertatzen den bitartean nahiago genuke hori lortzen dugun egunerako algortako dendak zabalik izatea. Eta ez lonja utxen sorta luze bat izatea. Arazo honengatik edo beste arazo batzuengatik, baina arazo hau konpondu daiteke. Eta hau da behin-behineko konponbide bat. Osea, zenbat urte emango duzue parkina eraikitzen, Manuel Gainzako parkina? Euskalo, zeuen lehen harineketan ibiliko zaretela plazake banatzeko eta 2 urte pasatu dira agindu zendutuenetik, pentsazazue, ze hau gu planteatu genuen bere momentuan negoziaketa hartan. Beraz, bakoitza jakingo du zergaitik esaten dion ez etxoni. Berriro helduko dizkiote Inaziok aurreko plenoan bota zuenari. Ez esaten duena, algortako dendak laguntzeari ez esaten dio. Baina, hau da, konponbidetxo bat. Behin-behinean erabil daiteken zerbait.
Eta zenbat eta arinago egin Manuel Gainzako parkina, zenbat eta arinago konponbidetxo hau bertan bera utzi, eta Manuel Gainzako parkina erabiliko dugu Algortako hiri erditik trafikoa ateratzeko, hori baita gure helburua. Baina gaur egun momentuz, dendariak, txarto pasatzen ari diren dendariak hori da eskatu dutena. Eta hor daude, 86 plaza Algorta erdian, txiki otaegi Algortako plaza erdian, herritar askok horrela deitzen diolako, eta hori zeuei ez zaizu gustatzen, baina horrela da, eta horiek utzi daude, eta aterako dituzuela noizko, noiz aterako dituzue, noiz egingo da konponbide hori. Ba hori da eskatzen duguna, behineko konponbidetxo bat, erreza gainera itxeko. Eskerrik asko, beste norbaitek, Enrico Laso. Bueno, gauzatxo batzuk alde batetik, Ibon, aipatzen duzu legea ez dela itzakia, bueno, legeak baditu bere arrazoiak eta gure kasuan Europar legislazioa sari gara eta gure ustez sakontasunez aztertu beharko litzateko horren alde edo kontra, baina lehenengo baten kenduko genuke hori hortik. Bigarrena, baina gehiago zuentzat, ulertu dut, era horretako erabilpena ez dela viable. Ez da viable teknikoki edo ez da viable, se jarraitzen duzu, se concibió para otra cosa y necesitamos prudencia y dar tiempo. Hori zer da, erabaki politikoa edo aztertu dira beste alternatibak. Eta hirugarrena, azaroko plenoan agertu zena, gaztelaniaz irakurriko dut orain, eta kontestoa oso argi dago, el pleno del ayuntamiento de Getxo Getxoko osoko bilkura gobernuari eskatzen dio lantalde bat eraikitzeko adituekin eta alderdi politikoekin. El contexto. Eta berriro irakurriko dut, Eduardo Andrade Eduardo Andrade kalkateari galdetzen dio noiz deituko duen mahai hori eta ez beste bat. Eta Inazio Uriartek erantzuten du argi eta garbi, ustez, urrengo astean edo horren ostean egingo dutela hori. Agian ez da hain argia. Gauzak argitu behar direla. Eta berriro galdetzen dut, aztertu dira beste erabilpen batzuk, beste gauza batzuetan guztiok ados daude, mugikortasun eredua aztertu behar dela era orokor baten, horretan ados gaude. Baina behin-behineko beste irtenbideak edo beste motatako erabilpenak ere aztertu behar dira gure ustez. Ezin dena onartu da, hainbat urteetan, hornidura publiko bat, holan, erabili barik izatea. Prudentzia bai, baina aurrera pausoak ere. Joseba Arregi. Gauza batzuk argitu nahiko nituzke labur-labur. Joseba Arregi. Ibon eta EH Bilduri esan nahiko nioke epe laburrean espero dudala gogoratzea hori, esan duzuna gogoratzea epe laburrean, bai, argi dago, arazoa hori dela, eskaini ditugu plaza horiek, pertsona bat joan alda bier eta emaki da hori hartu, 25 edo 50 urterako. Begi bistakoa da, ez dela, ez egokia delako lekua baizik eta eskaini duguna, hau da emakidan eskaini duguna eta jendeak ordaindu nahi duena, ez dela bateragarria, beste esperientzia batzuk izan ditugu eredu horrekin eta funtzionatu egin dut, eta zuek hori badakizue. Beraz, ideia da, beste eredu hori sustatzea, hau da alokaioaren balizko eredu hori sustatzea epe luzera. Denbora eta zuhurtzia aipatu dugu trafikoari eta parkalekuari dagokienez, ez guru batzuk garelako, alderdi politikoak baizik eta teknikari guztiek hori esaten dutelako eta hori gomendatzen dutelako. Egia da, mesedeetako parkina dela, Txandakako beste parkina, Egoiarrentzat dagoen beste parkina, eta gaur egun beteta dago, baina urte batzuk behar izan genituen hori betetzeko, eta Bilbora bagoaz antzekoa da egoera. Beraz, egokia ez da behin-behineko erabakiak hartzea baldin eta horiek azken zerea baldintzatzen badute, eta hori ez da guk gobernu taldeak esaten duguna, baizik eta mugikortasuneko teknikariek esaten dutena. Y yo sí... Ibon, mugikortasun eredua
ereduari dagokionez, nik esaten dut zuen aurka doala. Hau da, mugikortasun ereduaren inguruan esan duzuenaren aurka doala. Hau da, autoa ez bada sartu behar, ezin da inoiz sartu, ez behin-behinean, ez behin betiko. Eta algortan eskuartzea laburra edo eskasa izan bada, hori horrela izan da, beste eredu bat defendatzen duen alderdi politiko batekin adostu dugulako. Beraz, oreka lortu dugu proiektuaren garapenean, eta aukerakoa da, eta akordio mailarik handiena lortzen duena da, azkenean burutzen dena. Barkatu. Santiago Sainzi emango diotitza, berak ez du horretik hartuta. Yo quería recordar. Niri gustatuko litzaidake Bilduri gogoraraztea merkatarien arazoa oraingoa dela eta lehen ere arazo hori zeukatela eta Alderdi Popularrak hori aurkeztu zuen ematen du Bildu ezkerreko hankarekin esnatzen dela eta eskuinekoarekin lokartzen dela. 105 garaje plaza ditugu, horren inguruan emaki da araubidean eta 25 edo 50 urterako hartu daitezke, hirigintzako zinegotziak esan duen bezala, baina horren inguruan gustatuko litzaidake azpimarratzea 58 bakarrik daude libre. Beraz, uste dut zentzu horretan kudeaketa txarra izan dela eta agian birpentsatu beharko genukela zein den gure eredua parkin horretan, algortako parkin horren ereduaren inguruan hausnartu beharko genuke horren inguruan gustatuko litzaidake abstenitu egingo garela mozio honetan. Iván Rodríguez. Es por concretar, no estamos hablando en este caso. Kasu honetan ez gara mugikortasunaz ari, bai, egia da, hirigintzan mugikortasuna kudeatzeko denbora behar dela, baina gerta daiteke merkatariek denbora hori ez edukitzea. Orain, algortako dendez ari gara, gaizki pasatzen ari direlako. Noski, bai, mugikortasun eredu aldatu behar da, baina horretan hasi behar gara guretzat oso bitxia da eredu hori defendatzea merkatarientzat, baina oso ondo iruditzea getxo antzokira datozen pertsonak goiko solairuan aparkatzea hori zelako 2006ko proposamena, zuek egin zen iguten proposamen hori. Beraz, bitxia da hori, bai, mugikortasun eredua baliagarria da erosten duten entzat, baina antzokiak parkina behar du, agian jendeak ez duelako nahi metros etorri. Beraz, mugikortasun ereduak osorik aztertu behar dira. Eta, bai, plazak eskaini egin dira, bai, eta zenbatek hartu dituzte plaza horiek. Agian, pentsatu behar da, jendeak ez dituela eskainitako plazak hartzen egoiarrak ez dituztela hori ekartzen zerbait gaizki dagoelako, eta 2016an onartu zenuten zerbait gaizki zegoela eta preseundetela zerbait egiteko, baina 2018an esaten duzue orain egingo duzuela, laster egingo duzuela, baina zer da laster, zein da kontzeptua, agian beste hiztegi batzuk behar ditugu, guretzat laster ez da 2 urteko epea legegintzaldi batean, beraz, konponbide zehatz baten aurrean gaude, agian ez da guri gehien gustatzen zaiguna, baina hala ere egungo errealitatea hartzen dugu kontuan, eta errealitate horretan egungo merkatarien premiak hase behar ditugu eta ematen du denok gaudela odeietan, plan handiak ditugula buruan, plan estrategikoak ditugula buruan, mugikortasunekoak, merkataritzakoak, bai, dana da oso estrategikoa, baina kontua da. Nork saluko ditugu zapatillak edo ogia gero, agian itxita egongo dira. Beraz, etorkizunera begira pentsatu behar dugu, baina gaur egungo arazoak konpondu ere bai, eta agian konponbide hau ez da ona, baina pentsa dezagun beste bat, baina pentsatu behar dugu beste konponbide bat. Enrikek behin eta berriz esan duen bezala, merkataritzaren inguruko mozio asko aurkezten dira pleno honetan, konpromiso asko hartzen dira denok batera lan egiteko horren inguruan, eta zinegotzi arduradunak beti pentsatzen du hori, bai, zerbait ekartzen duanean plenora, arrazoi emango didazu, baina zein da realitatea? Zein ote da realitatea? Ba, lokal asko daudela utzik eta denda askotan oso gaizki pasatzen dutela, eta realitate horri aurre egin behar diogu. Gaur, eta ez 5 urte barru itxita gongo direlako. Mila esker. Azkenengo txanda. El modelo... Gune horretarako eredua deskribatu eta azaldu egin dugu, publikoki, trafikoko eta aparkalekuko eredu bat daukagu, Alangon Egoiarrentzako aparkaleku batekin, San Nikolas plazan, Txandakako eta Ordainketako aparkaleku batekin Egoiarrentzat demandaren arabera, Manol Gaintza parkinean,
eta hirigunean autoak aterako dira, hau da, gune horietan autoak aparkatzea debekatuko da, garraio bide publikoak eta eskola garraio bidea izan ezik, eta hori hartzen ari da kontuan Iturribarriko sarreratik, Algortako etorbideraino eta Mari Andresenan horretan hasiko gara. Beraz, eredua hor dago, eta hortik aurrera bai, ados egon gaitezke, egia da, emakida eredu hori, horrek porrote egin du, baina ez daukagu presarik obrak bukatzear daudelako eta obra batek eragin handia daukalako. Eredu horretan, parkin horri dagokionez, noski. Dana dago beraz, mai gainean, obrak bukatzear daude eta eredua alda daiteke eta bete daiteke, eta hortik aurrera akordioak har daitezke eta indarreko legeria har daiteke kontuan eta hartu behar da kontuan eta gutxiengoak esarri behar dira. Orain, araudi berriak daude eta inork ez daki horiek nola aplikatu, ez direlako gutxiengo batzuk esartzen eta hori aztertu behar dugulako. Nik uste dut eztabaida zabalagoa dela, eta nik uste dut ezin dugula hori simplifikatu, hau da, aparkalekoa eta merkataritza. Ez dut onartzen hori ez delako gaur egungo hiri modernoen eredua. Ez nago ados, nik ez dut uste orain utzik dauden lokalak gehiago direnik. Nik uste dut Algortan zerbitzu asko daudela eta gainera, nabarmen gainditzen dituztela ekipamenduaren eta hiri aldaketaren proiektuarekin hasi ginenean zegoen egoera alderatuta. Beraz, nik uste dut dena aztertu behar dela, bere osotasunean. Ja, bukatzearren, Longen inguruan, ni benetan ez dakit nondik ibiltzen zareten. Ez dakit nondik ibiltzen zareten. Baina Torrene kalean, Juan Bautista Zabala kalean, Amesti kalean, Euskal Herria kalean, kale guzti horietan gero eta lonja huts gehiago daude. Eta beste kale batzuetan longen rotazio handia dago. Eta rotazio horrek zer adierazten du? Jarritako negozioen porrota. Orduan, hori kontuan hartu beharko zenukete. Eta ez dugu lotu behar bata eta bestearekin. Bale, ados. Baina esaten dugu, oraingo konponbide bat behin-behinekoa. Eta gero esaten duzue, zeuen eredua argi dagoela. Zertako egin zenuten orduan parkin hori? A ber, zertarako? Kotxean nahi duzu hortik atera? Ez zazue parkin horregin? Zertako egiten duzue parkin hori zeuen eredua ingarbi baldin badago? Non dago parkin horren helburua? Zeini egingo dio parkin horrek mesede? Alboan beste parkin bate onda? Non dago hori? Hori da pentsatu beharko duzuena. Eta berriro esan dugu, behin-behineko konponbide bat, oraingo arazo bati konponbidetxo bat laguntzeko. Ez da izango behin betiko konponbidea, eta desde luego beste hainbat gauza aztertu inbardiala. Baina az gaitezen aztertzen, zebeti esaten dugu, hori beste azterketa baterako dago, eta bitartean lonjak izten dituzte. Zeuek ikusten ez dituzuen arren, izten dituzte. Bosketara pastzen. Miguel Ibabe, parkatu. Miguel Ibabe, zure da hitza. Eskerrik asko, alkate jauna. Lehenik eta behin Rodríguez jaunari esan nahi diot gauza bat oso ondo dago esan duzuna, aparkalekua eta merkataritzarena, baina gogorarazi nahi dizut esaldi bat. Azken finean osoko bilkurara etortzen gara gauza batzuk esaten ditugu, hasten gara eta kaleari saldu nahi diogu honenak garela eta merkataritza babesten dugula, baina esaldi bat esan nahi dut. Maitanen Erekak esan zuen bere garaian, trafikoa ez dela merkataritzaren arazo bakarra Getxon eta azalera handiak direla merkatarien etxaia eta horiek kaltetzen dutela tokiko merkataritza. Orain bat-batean ematen du hori konpontzeko trafikoa dela arazo nagusia. 2014an ematen zuen trafikoa ez dela arazo handia, baina orain ematen du lokal asko daudela utzik, beraz koherenteak izan behar gara une batean eta bestean esaten dugunarekin. Eta Arregiri gustatuko Joseba Arregiri gustatuko litzaidake esatea 2011an Joseba Arregik osoko bilkuran hitz egin zuela eta esan zuela gobernu taldeak ez duela esan aparkelekua ez denik hitzik egongo eta badaki kezka bat dagoela eta horregatik aurkezten dela mozioa eta okupazioa geldoa dela parkinetan 2011ko urrian esan zuen hori eta orduan Alderdi Popularrak eskatu zuen
San Nikolas plazako aparkalekuak publikoarentzat irekitzeko. Gaur, Joseba Arregik beste gauza bat esan du, hain zuzen ere, lan ereduek eta hirigintza ereduek zuhurtzia eta denbora eskatzen digutela aparkalekua eta trafikoa aldatzeko eta EAJ-rentzat getxon denbora edo denbora epeak 8 urtekoak dira eta 8 urte igaro dira ordutik. Izan ere, apurka-apurka parkinak okupatzen direla esan zuten, baina azkenean ematen du, oraindik ere utzik daudela bertako parkinak. Horrez gain, esan du, trafikoko eta parkalekuko ereduaren barruan, EAJ-ren ereduaren barruan, hau da, EAJ-ren eta PSren ereduaren barruan daudela Alangoko aparkalekuak eta nik daki dela itxita daude. Beraz, Alangon badago aparkaleku bat itxita, San Nikolasekoak itxita daude, dana dago itxita. Ez dago aparkatzeko plazarik eta arazo bat daukagu. Baina, berriz ere esan nahi dut eta askotan esan dut hori, legegintzaldiaren hasieratik esan dut EAJ-rentzat Getxoko gobernuan, dena dago beti proiektu batean, proiektu fasean, proiektu batean ez dagoena aztertzeke dago, eta bestea aztertzen ari da, eta ematen du beti gabiltzara berandu, dena konpontzeko aukerak eta ideiak dituztelako urte asko eman ditugu honetan, jendea zain dago, eta nik uste dut eredu batek porrot egiten badu, harinak izan behar garela eta zerbait egin behar dugula, hori modu eraginkorrean konpontzeko. Hain zuzen ere, horretarako gaude, konponbideak emateko auzokidei eta ez denbora itxaroteko eta denbora konponbideak eman ditzagun itxaroteko. Ez gaude horretarako, beraz, eredu batek porrot egiten badu ezin dugu itxaron porrot horren zain egon eta onartu behar dugu porrot egin duela. Hori aitortu behar dugu esan bezala, okertu gara, eta hori ez da arazo bat, oker gaitezke, aitor dezakegu eta konponduko dugu, aldatuko dugu eredua. Alkate jauna, oker ez banago beste txanda bat daukat, beraz. Guk ezin dugu mozioaren alde bozkatu, abstenituko gara, eta gustatuko litzaidake Ibon Rodríguez jaunari azaltzea zergatik diren 4 kontratatutako pertsonak, zergatik ezin litezke izan 8 eta ez 22, eta zergatik ordutegi bat edo ez bestea. Gu bagaude parkina gaitzearen alde eta esan bezala abstenituko gara. Besterik gabe gustatuko litzaidake esatea asko garela, talde asko garela, osoko bilkuran txanda asko daudela, eta zuzenean aipatzen badugu pertsona bat horrek badauka eskubidea eta txanda hitz egiteko. Beraz, eztabaidak gehiago luza daitezke, beraz mesedez zuhurtzia eskatzen dizuet, zuzenean aipatzen dituzuenean pertsonak Romak hori esartzen duelako eta horrela asko luza genezakeelako osoko bilkura. Momentuz ez ditut horiek onartuko, baina mesedez zuhurtzia eskatzen dizuet. Bai, Enrique Olasok oraindik txanda dauka. Utxiko dugu, ez. Nere aipamena izan da, zuk ez duzu eskatu eta orduan horrela utxiko dugu. Enrique Olaso zurea da hitza. Bai, baina berandu zeia pasada txanda. Enrique Olaso zurea da hitza. Bai. Imanol, ez dakiz lan, ontsa bertan egin duzuna oso arraro izan da. Ba, ez da advertentzia bat, beti esaten dut... Batera, esaten duzu, hitza emango duzula eta batera kendu. Ez dut esan hitza emango dudana, esan dut kontuz nola erabiltzen dugun gure defentsak, ze baten bat ulertu dezake interpelazio zuzen bat agola eta aluzioen esparru horri eutzi eta eskatu. Orduan, nik esan dut, nahiko txanda ditugu, txanda berriak zabaltzeko 6 talde gera, mesedez, jungaitezen, bidetik, baina ez dezagun eztabaidak gehiago zabaldu. Txandak direnak dira eta osoko bilkurak luzatu iten dira, behin eta berri esaten dugun bezala eta denok esaten dugu, eta zabaltzen badugu aukera hau gehiago luzatu ingo dela. Baina nik ez dut esan hitza emango dudanik, esan dut kontuz irutzeko. Beraz, zurea da ditzen, Enrique Olaso azkenengo... Egin doan horretara gainera, baina arraroa iruditu jat. Ez baldin bazoaz horretara jun zaitez zure bidera, ze bestela... Baina, ikusten badu gauza bidezkoaz dena, esan behar. Eman dizutitza zure azkenengo txanda gortzeko, bestela, hau izango da taberna baten eztabaida. Barkatu. Bakarrik esan nahi dut, nik ikusten dut,
esaten dugunaren atzean ikusten dela askotan dagoela adostasuna handia, gauza askotan. Eta hori aprobetxatu behar dugu, baina arrazoia daukagu, hemengo aldean daukaguna, gaudenok neurri baten, zuek esaten duzu, aztertu egin dela, aztertu egingo da, ez dakiz zer. Geratu egiten gara, gauza batzuetan, ados, egingo dugula, talde bat sortuko dela, edo aztertuko dugula, ja noiz heltzen den eguna hori egiteko, eta guztiok gure ideia botatzeko, hori da, eta kitxo, bakarrik hori, hau da, lortu ditugun adostasunak, fondo daudenak, ia noiz martxan jartzen diren guztion proiektuak aberasteko, besterik ez. Bozketara partzen gara, beraz, mozioaren alde, EH Bilduk, abstentzioak, guk Getxo Alderdi Popularra eta Ciudadanos, eta aurka, jeltzaleak eta sozialistak. Beraz, bertan bera geratzen da, eta hurrengo puntura pasatzen gara. 100. puntuan hain zuzen, Ciudadanos talde politikoak aurkeztutako mozioa, Asiako listorraren aurkako borrokari buruzkoa. Santiago Sainz. Ciudadanos talde politikoak aurkeztutako mozioa Asiako listorraren aurkako borrokari buruzkoa. Getxoko Ciudadanos taldeak eskatuta dago Asiar listorra bezpa belutina aurrera egiten ari delako. Arrapari jatu nau Asiatik dator, listor mota hau kapaz da eta ala ikusten ari gara erren eta beste intsektu batzuen populazio osoak denbora laburrean desagerrarazteko. Getxoren kasuan zehazki espezien badatzaile honen presentziak eragin bikoitza dauka, batetik ingurumen eragina dauka, erlen eta beste intsektu onuragarri batzuen presentzia izugarri murrizten duelako, eta ondorioz efektu polinizatzailea murrizten duelako. Bestetik, arrisku ekar dezakete tokiko biztanleentzat batik bat adinekoen umen eta ziztadei alergia dieten pertsonen artean. Udaleko kide guztiok ondo dakigunez, hemen Getxon jendeak kontzientzia handia dauka espezia honen aurkako borrokan. Horren erakaska aurrei dirua, bizilagunek egiten dituzten kanpainak etxean egindako trampake prestatuz. Mozionen bidez, jendeak intsektu kaltegarri honen aurka egiten duen borrokaren balioa nabarmendu gura du Getxoko Ciudadanos udaltaldeak. Modu berean, proposatzen dugu udalak datorren urtetik aurrera, 2019tik aurrera, kolektiboi eta bizilagunei, tailerren eta hitzaldien bidez, trampa landuagoak eta eragingarriagoak banatzea, etxeko trampen eredu eraginkorrak erakuste eta horiek jartzeko leku eta sasoi honenen deskribapena azaltzea. Gogoan izan behar dugu bezpa belutinaren aurkako borroka, modu berean gure udalerrian segurtasuna hobetzeko borroka dela. Izan ere, bezpa belutinaren ziztadaren ondoren, bete bergo protokoloan aditua den Paola Menotzok azaldu zuenez, biztanleriaren 3%ak himenopteroen alergia dauka. Gainera, anafilaxia gertatzen den kasuen 20%an, sintomek ez daukate sintomatologia aurre zangarririk. Are gehiago, listor batek bera bakarrik eraso isolatu bat egiten duenean, segundu gutxira listor mordo bat izango dituzu inguruan egan, ez dena sartzeko txandaka lehen eraso egin dizuten leku berean. Intsektu honen aurkako borrokaz esan dezakegu garaztia den arren, horrela ekosistemaren biodibertsitatea defendatzen dugula. Izan ere, listor hauek hain suntsitzaileak direnez gero asko dauden lekuetan intsektu hegalari guztiak akabatzen dituzte. Abia handi batek haragi asko jan dezake egunean. Gaur egun Foru Aldundia lanean dago arazo honetan basalanen eskutik eta zuhiltzaile zerbitzuaren eskutik. Baina esan dezakegu borroka hori armari gabeko borroka dela eta erabat desorekaturik dagoela. Alere bada metodo bat Troiako zaldia deritzona. Metodo honekin Asiar listor bat harrapatzen da, produktu intsektizida bat igurtzen zaio, gai aktibo gutxirekin eta gero askatu egiten da. Abian sartzen denean barruko helduak hiltzen ditu. Hori dela eta hau da egiten dugun proposamena. Lehenengoa Getxoko bizilagunek espezien bidatzaile honen aurka egiten duten borroka txalotzen
antolatzen du, Getxoko udalak, eta hitzaldiak eta tailerrak sustatuko ditu, harrapari jatun honi aurre nola egin azaltzeko esate baterako, etxeko trampak nola egin azalduko da, edo merkatuan daudenak nola aldatu, bezpabelutinaren erreginak harrapatzeko, eta ez beste intsektu batzu. Bigarrena, udalak Andramariko eta Bolueko egunen inguruko biztanlekin lan egingo du bezpabelutinaren abiak aurkitu eta tratatzeko, eta hirugarrenik Getxoko udalak agintari eskudunei eskatuko die bezpabelutinaren populazioak kontrola ditzala Troiako zaldia deritzon metodoaren bidez, edo antzeko edo eraginkorragoa diren metodoak erabiliz intsektu honen edapena eteteko bai udalerrian bai udalerri historikoan. Gracias. Kike Parada, zurea da hitza. Eskerrik asko. Garrantzitsuenarekin geratuko gara. Emendakin bat egiteko tentazio eduki dugu, baina noski ados gaude udala gehiago implikatzearekin gai honetan, bai divulgazioan eta barretan proposatzen genuen emendakin bat pentsatu genuen aurkeztea, baino gero hain, ez naiz harritzen gero hiritarrak hona etortzea eta ez erakargarriak egitea. Aurka bozkatuko dugu, bai komentatu ezagutzen dugunagatik. Zona batzuetan lan aurreratuak daude eginda, landetan, Galizian, erregintzan eragina daukalako, eta Zamudion bertan, trampak eman dizki udalak biztanlei, aurka bozkatuko dugu eta udala animatzen dugu, udaltzainkoak egiten duen lanaz aparte, jakinarazpenak biltzen ditu eta ingurumen sailetik, informazio lan gehiago, trampak eta aurrera egitea zentzu hortan, eskerrik asko. Oier Iturralde. Bai, eskerrik asko. Guk mozio hau jaso genuenean, lehenengo eta behin bururatu izaguna izan zen, erlezain batekin hitz egitea, eta algortako erlezain gazte batekin hitz egin izan dugu honen inguruan, berak mozio hau ondo ikusten du, baina badago mozio honetan, erabat egokia ez den puntualizazio bat, hain zuzen ere horrela aipatzen du hemen. Etxeko trampak nola egin azalduko da, edo merkatuan daudenak nola aldatu. Guk ez dugu ikusten hori egokia izan daitekenik, alde batetik arriskutsua izan daitekelako aldatzen duen pertsonarentzako, eta bestetik aldaketa horrek agian ez duelako eragingo behar bezala mehatxu horren ekiditean. Horregatik, baiezkoa naiz izan ziteken hasiera batean, abstenitu egingo gara. Eskerrik asko. Zuri, beste norbaitek? Bai. Ez, txeforan da zure da hitza. Hasiera batean, abstenitu egingo gara. Eskerrik asko. Zuzen, eskuduntzak foru aldundiarenak dira. 27-23 legeak esaten du osasun kontuetan, landare osasunetan eta eskuduntzak jaurlaritzarenak direla. Eta gaur egun badago protokolo bat, Bizkaiko udal guztiok aldundiarekin zeinatu dugun protokolo bat, koordinatuta jokatzeko, eta dei baten aurrean, hiritar batek zaten bat du abi bat ikusi duela edo listor bat, udaltzaingoaren patrulla bat, aldez aurretik prestatua dagoena, bere izteko ea listor hasiarra den ala ez, datua biltzen dute, erregistratu egiten da, GIS batean, eta hori ja foru aldundiari pasatzen zaio, udaleti pasatzen zaizkion tegen datuekin. Udalak ebaluatzen du, ze baliabide erabili, bazalanen bidez, edo, mozionez atentzen bezala, edo zuhiltzaileak erabili. Eta hori da kontua. Eta mozioan esaten den bezala, batzuetan, komunikabideetan berriak azaldu dira, hiritarren iniziatibei buruzkoak, erreginak harrapatuz, trampak jarrita
horiek etxekoak izan daitezke, edo Kike Pradak zioena, prozedura hobetzen ari dira, tamizak edo saia hobetuz, erreginaz aparte, ez daitezen sartu, beste intsektu batzuk onak direnak ekosistemarako, arriskua daudea, zenbait trampekin harrapatu daitezkela libre egon beharko luketen intsektuak. Mozioan, gerri epiko bati buruz hitz egiten da, eta Troiako zaldia deitzen den metoda proposatzen du, eta Santi berak gaur izan komentatu didan ezkero, badirudi badagula esperientziaren bat, ni Googleen informazioa ikusi dut, baina ez dut esperientzia beagarririk ikusi, baina badirudi Bizkaiko zentroren batean esperimenturen bat egin dutela, eta norentik frogatzeko fasea nola dagoen, nola empirikoki frogatu gabe dagoen, ausartegia iruditzen zaigu udal honetatik, aldundiari eskatzea Troiako zaldiaren teknika hau erabili dezan. Bitarteko guztiak dauzka, aldundiak, teknalia dela, EHU dela, badakite gauzak nola egin uste dut, hobe dela egiten ustea dakitenei, eta gu beraien eskura jartzea, gure aukeren edo baliabideen arabera. Ez bozkatuko dugu, gauzatxo egin gatik. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Bozketara pasten gara. Ez, Santiago Zain. No, por concretar alguna serie de... Zenbait gauza zehazteko lehenik eskerrak gukeri apoioa, eta gero ingurumeneko zinegotziari txefolandari esan, aldundiak erabaki arte metodo hori eraman edo orain arteko bidea jarraitu, uste dut, lurralde historikoan askoz gehiago zabaltzen ari dela, listorrau eta trampak, etxeko trampek, harrapatu ditzakete beste zenbait intsektu onuragarriak izan daitezkenak, baina ez dugu ahaztu behar, mozioak esaten duen bezala, Bizkaiko erlezainek esaten duten bezala, abi hauek dauden bitartean, intsektu egalaririk ez dago, depredatzaile izugarri suntsitzaileak dira. Beraz, hobe da kontzientziazio politika horiek erabiltzea eta batez ere merkatuan dauden trampa horiek aldatzea, eta esaten genuen hori erraz izan daitekela azpian saretxo bat jartzea, lekin orduan batzimeletak ez lirateke sartuko, edo beste zenbait intsektu onuragarri, orduan galeraziko genuke hori sartzea. Gauza sinpleak dira, gero baita ere intsektu hauen nazketa erakargarrietaz hitz egiten dugu, segun eta zein erabiltzen dugun, espezie invasore honetarako adibidez badaude zenbait sustantzia artifizial, baliagarria litzatekeena edo beste metodo batzuk, ardoa, garagardoa edo zenbait zuko erabiliz, hitzaldi hauen bidez, hiritarrei erakutsi ahalko litzaioke metodorik egokiena trampetarako edo mezkalarekin, azeketarekin olazmatu esateko, bezerik ez. Kike Prada, labur. Berriro diot, gobernu taldea animatu nahi dut, adibidez informazio kanpainak az ditzan. Aldundiak baditu ja folletoak beste udalerri batzutan egiten da, getxok ere zabalkunde handiagoa ematea. Arazoa, listo horrekin daukagun arazoa larria delako. 30 bat abi baino gehiago desagertu. Erlontzi gehiago desagertu dira, eta guk horregatik alde bozkatzen dugu. Udalak edozein pauso eman dezan, onuragarri izango delako, eskerrik asko. Mozioaren alde, Ciudadanos eta guketxo abstentzioak,
Alderdi Popularra eta EH Bilduk, eta aurka jeltzaleak eta sozialistak. Beraz, bertan bera geratzen da, mozioa eta hurrengora bastengarra, untabalkarren puntuan Ciudadanos Udal taldeak aurkeztuako mozioa aurrekontuen osoko bilkura bereziari buruzkoa. Santiago Zain. Bera geratzen da, mozioa eta hurrengora bastengarra, untabalkarren puntuan Ciudadanos Udal taldeak aurkeztuako mozioa aurrekontuen osoko bilkura bereziari buruzkoa. Santiago Zain. Arrazoien azalpena. Getxoko Ciudadanos Udal taldeak uste dugu onartezina dela 2018ko ekainaren 6an jaso zena. Orduan Imanol Landa Jauregi, Getxoko alkateak egun bereko ordu bietarako zegoen bozeramaileen batzarra bertan bera utzi zuen, baita 2018ko ekainaren 7ko aurrekontuen osoko bilkura ere eura egin baino 24 ordu lehenago are gehiago. Uste dugu onartezina dela gobernu taldeak oposizioari galeraztea hain gauza garrantzitsua eztabaidatzea. Udal aurrekontuak eta ituna lortzearen edo ez lortzearen arabera bakarrik aurkeztean bere eztabaida. Begirune falta izugarria da, halaber, osoko bilkura hau prestatzeko jo eta zu lanean aritu direnentza. Nabarmendu behar da, ahalegin itzela egin dela osoko bilkura hori prestatzeko. Ahalegina bai funtzionarioen aldetik, bai politikarien aldetik eta baliabide ekonomikoak bideratu direla horretara. Ahalegin eta baliabide horiek ez dute emaitzarik izango. Uste dugu Getxok merezi duen gobernu taldeak ez duela beldurrik izan behar, bere aurrekontuak osoko bilkuran aurkezteko eta oposizioaren kritika jasotzeko udalerriaren ikuspegian eta kudeaketan. Gainera Getxotarrak dira zuzenean kaltea pairatu dutenak, Getxok ez dauzkalako aurrekontu eguneratuak eta gainera egingo den eztabaida politiko egiteko aukera kendu zaiolako. Horregatik egiten dugu proposamen hau. Lehenengoa Getxoko udalbatzak gaitzetxe egiten du EAJ eta PSeren udal gobernu taldeen jokabide arduragabe aurrekontuen inguruko osoko bilkura bereiziaren inguruan. Bigarna Getxoko udalbatzak Imanol Landa Jauregi alkateari eskatzen dio barkamena eskatzeko Getxotarrei politikari eta funtzionarioi aurrekontuen osoko bilkura berezia bertan bera utzi zuelako. Paula Mieba. Bai, queríamos presentar una enmienda transaccional. Bai, emendakin transakzional bat aurkeztu nahi dugu. Bai, hemen. Esker. Bai, guk Getxoren aldetik zuzenketa bat aurkeztu nahi du, beraz, Paula Mieba, irakurketari egiten badiozu. Bai, eskerrik asko. Desde Gu Getxotik aurkezten dugu ordezkapen emendakina lehenengo puntuari eta honela esango luke Getxoko udalak zentsuratu egiten du gobernu taldearen jarrera ez demokratiko eta ez batere errespetuzkoa hiritarrekin aurrekontuen pleno berezia bertan bera utzea izanagatik. Pentsatzen dugu nahikoa meditatuko zutela horregatik proposatzen dugu aldaketa hau. Baietza edo zetza matea, zuzenketa honi, beraz, Santiago Zain, zurea da hitza. Sin más, creo que es exactamente o prácticamente lo mismo. Luego en el segundo punto también. Dut antzekoa dela, bigarren puntuan esaten da, barkamena eskatzeko Getxoztarri onartu egingo dugu, bai. Lehenengo puntua horrela geratzen da, bai. Jarraitzen dugu eztabaidarekin, beste norbaitek. Bosketara pasatzen gara, ez, Nerea Ijarrubia. Bueno, guk ezatea, printzipioz mozioaren zentzuarekin ados egon gaitezken arren, uste dugu eskariek gero, bukaeran egiten diren eskariek baita hau ere zentzua apur bat galtzen dutela. Izan ere, ez da aurrekontuak eztabaidatzeko eskaririk egin, eta hori da gure ustez EH Bilduren ustez garrantzizkoena. Eta, gero barkamena eskatzeko galde egiten diozu alkateari, baina
gure ustez barkamenak ez du ezer konponduko eta azken finean ez da barkamena eskatzea, baizik eta azken helburua dala aurrekontuak udalbatzan eztabaidatzea hori lortzea. Guk eskatu dugu bai publikoki bai formalki udalbatza honetan aurrekontuen eztabaida gertatzea, gardentasuna ezinbesteko iruditzen zaigulako, eta bueno, kasu honetan ere erantzuna jaso izan dugu alkataren aldetik, esanez eseskoa emanez, baina landabe gure taldetika askotan adierazi dugun bezala, garrantzizkoa iruditzen zaigu eta demokraziaren oinarrizko ardatz bat iruditzen zaigu udalbatzetan ere aurrekontuen inguruko eztabaida gertatzea, herritarreko horien inguruko informazioa eduki izatea eta ere baita posizio politiko guztiak entzun izatea. Beraz, espirituarekin bat gatozenez, baiezkoa emango dugu, naiz eta komentatu bezala, uste dugu eskariek zentzua galtzen dutela eta ez dela benetan aurrekontuen eztabaida hori zuzenean esplizituki eskatzen. Eskerrik asko, beste norbaitek. Koldo Iturbe. Bueno, arratsaldeon berriz. Señor Santiago González, de verdad que su moción no tiene... Saiz jauna, zure mozioak ez dauka hitzik testuaren literatur kalitatearen gatik gidoi bezala erabiliko dut. Esaten duzu eta literalki gertatua onartezina eta jasanezina dela. Demokrazia modernoen praktikan eta aurreratuetan guztiz normala da demokraziataz ari naiz. Eramaten da negoziaketa prozesu bat, kasu honetan aurrekontu proiektu bat, eta aurrera ateratzeko apoiak baldin badauzkat, aurrera eramaten dut edo ez. Momentu horretan ekainaren 6 arte bageneukan, eta horregatik deitu genuen osoko bilkura. Gero, plenoa ospatu baino lehen apoioak erori egin ziren, eta orduan erori egingo ziren edo gobernu taldearekin zerikusirik ez daukaten gaiak onartu behar ziren. Zuk onartezina ikusten duzuna hemen gauden talde guztio gobernatzen dugun tokian egiten dugu. Eta pekaturik gabe dagoenak lehenengo harria bota dezala, baina egunkaria jarraitu besterik ez dago jakiteko hau normaltasun osoz betetzen dela mundu osoan, demokrazia dagoen herri guztietan. Esan nahi dizut baita ere, zuk lanean gogorraritu diren guztietaz hitz egiten duzunean, ahazten duzu ezakit nahita, negoziaketa prozesu horretan egon garenok, gobernuaren negoziaketa taldea, eta horretan parte hartu duten zinegotzi guztiak, bilera orduak, proposamenak, akordioak, gure familiekin egoteko orduak egalduz. Negoziaketak bukatu dira, bukatu bezala alderdi popularraren erabaki alde bakarrekoagatik, ez gobernu taldearen gatik. Hau ez da beldur kontua, zentzugabe izango zen jakinda etzerela onartuko, ona ekarri izana, jakinda ez zirela aterako eta erresponsabilitate falta irudia emanez, hiritarren aurrean. Eta zuek guztio partekatu beharko zenukete, batez ere batzuk beze baino gehiago. Zurekin bat gatoz, zuzenean eragindakoak getxotarrak direla, baina eskatu erantzukizuna zeugutaukanari. Guk akordio bat geneukan, itxita beste batzuk ez. Beste batzuk atzera egin zuten eta erantzunkizunak edo kontuak getxotarri eman beharko die. Hemen ez dugu barkamenik eskatuko, diskulparik eskatuko, erantzunkizunarekin jokatu dugu,
behar bezala egin genituen gauzak. Eta apoioa erretiratu dutenean batzuk, aurrekontuen proiektua erretiratu genuen. Eta bertan bera utzi genuen, osoko bilkura, noski etzirrako aurrekontuak onartuko. Eta talde guztion eskura jartzen gara, negoziatzen jarraitzeko ez bakarrik aurrekontuak, baizik hemen onartu daitezken gai guztiak, legegintzaldi honetan zehar egiten ari garen bezala eta gehitu nahi dut, legegintzaldi honetan egin dugun gauza bat. Talde politiko guztiekin lortu ditugula akordioak, batekin ez salbo zeinarekin sekula ez dugun ezer adostu. Eta hain zuzen hori da demokrazia, ez oso demokratikotzat jotzen gaituen guk getxo taldeak. Akordiorik ez iristeko gaitasuna edukitzea 3 urtetan, hori bai ez dela demokratikoa. La mía. Bai. Sí, gracias. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Bueno, akordioak bai edo ez, gure proposamenak gobernu taldeak bozkatu dituen, eta guk ere bai, gobernuak honek harri dituen, beste gai batzuren alde bozkatu dugu, beraz, entzungor egiten diogu entzun dugunari. Eta bai, hau gertatu zenean, faltan botatu genuen, bozeramaileen batzordea, jakiteko gutxienez gobernu taldea zer ari zen baloratzen. Uste dut, negoziak eta horretan ez geunden talde guztiak galdutak geunden, ez genekien nola bertan bera geratu zitekeen bozeramaileen batzorde bat 20 minutu lehenago, momentu horretan nik bai jakin nahiko nuen eta nire ustez erresponsableago izango zen bozeramale batzorde horri eutsi izan balitzaio jakiteko zer gertatzen ari zen, zer egin asmo zen, email bidez jakin behar izan genuelako gero berandu, modu hotz eta zeharka. Eta nahiko genuen bozeramaileen batzordeari eutsi izana jakiteko adibidez, osoko bilkura hori bertan bera utziko zela. Bai, batzorde eta osoko bilkura bertan bera utzi ziren. Eta guken, bai, nahi dugu eztabaida bat egon dadila, hona ekar daitezela aurrekontuak noski, eta aurkeztu ahal izatea aukera berdintasunean ideia guztiak. Hori ja aukera izan dugunean aurrekontuak eztabaidatzeko aukera izan denean hori planteatu genuen, eta espero dugu hau kontutan edukitzea hurrengo aurrekontuak iristen direnerako ere. Eskerrik asko. Santiago Sainz, Koldo, zure hitzek harritzen naute? Esaten duzulako gobernu taldeak, parte negoziatzaileak baita ere, bere lan orduak inbertitu dituela, aurrekontu horiek aurrera ateratzeko, baina zuk esaten duzuna jasota dago hiritarrekiko barkamen publikoetan eta gobernu taldekoak ere jasotzen dira noski nire mozioan. No solo los de la oposición, sino también los del partido eta gainera han estado negociando ese presupuesto que al final pues no se ha podido materializar o inclusive no se ha podido discutir aquí. Modu nahiko bihurrian zeren 6 ordu bat aterdietan bozeramaileen batzordearen zain geunden eta email bidez esaten zaigu bozeramaileen batzordea eta hurrengo osoko bilkura bertan bera uzten zirela. Ez zait iruditzen oso modu dotoreak direnik aditzera emateko berri hori deituta geunden bozeramaile desberdinoi. Bozeramaileen batzorde hori egin eta gauza guztiei buruz hitz egitea izango zen honena. Gero prentsa oharrak emateko eta esateko Alderdi Popularra oso gaiztoa dela eta aurrekontuak bertan bera geratzen direla denbora daukagu, baina bozeramaileekin hitz egiteko ez. Ez zait normala iruditzen. Ez da zentzuzkoa ere. Ez justua. Erantzunkizun falta esaten da aurrekontuak ez onartzeagatik. Ni me parece sensato, ni mucho menos justo. Y hablabas de imagen de irresponsabilidad a la ciudadanía por la no aprobación de los presupuestos. Vale, bien.
Nik uste dut demokrazia irudi bat izango zela aurrekontuak hona ekarri izana. Ze gauzak lotuta ustea, ondo lotuta ustea, hori beste regimen batzuen kontua da. Eta zuek egin duzuena da, gauzak ondo lotuta etzen euskatelako bertan bera ustea. Eta horretaz aparte, asko sentitzen dut jarrera eta batzutan mea culpa bat humildade gaia da eta zueri hori falta zaizue besterik ez. Nerea Ijarrubia. Ni komentario bat bakarrik labur komentatzea. Esatea badirela kasu batzuk non eramaten diren aurrekontuak udalbatzara, eztabaidatzen diren, eta nahiz eta akordio politikorik ez erdietzi. Eta hor daukagu plentziko kasua, izan ere jakingo duzuenez, plentzin EH Bilduk eraman zituen eztabaidatzera aurrekontuak plenora eta eragin zuena horrek izan zen gutxiengoan egonda, aurrekontuak, kudeatu behar diren aurrekontuak ez dira EH Bilduk berak proposatutakoak. Beraz, nik uste dut horrelako kasuak badirela, eraldaketak, aldaketak ekartzen dituela udalbatzara zabaltzea aurrekontuen eztabaida hori, eta hori ere asumitu beharreko zerbait dela uste dugu demokrazia oinarri baldin badaukagu. Eskerrik asko. Txeforanda. No, una cosita, yo creo que no se ha hurtado. Uste dut, inori etzaiola ez lapurtu, ez saiestu, aurrekontuen eztabaida. Aurrekontuen eztabaida aurreko osoko bilkuran izan zen gobernu taldeak, orduan bazkide lagun batekin eztabaidatu ziren gaiak gogoratu genituen zebilera eta ze arazo zeuden batzukin bezekin adostasunak lortzeko. Eta kondokazieran esan duen bezala, nik ere publiko egin nuen, batzutan sare sozialetan ibiltzen naiz, eta esaten nuen, eztabaidara ekartzea, onarketara edo ez, aurrekontu batzuk jakinda ez dizkizutela onartuko, onargarri izan ziteken onartzen ez dizkizuten bitartea, baina esaten nuen baita ere. Ez da bakarrik baztertzea, baizik radikalki aldetzea, eta orduan hauek esaten zuten Frankenstein oposizioa. Zirkunstantzia hauetan, posible zen edozein akordio antinatura. Alderdi popularra, morratua zegoelako PNV-ren traizioagatik kongresuan. Eta nik orduan esan nuen. Irresponsabilidade bat, iruditzen zitzaidan pleno honetara ekartzea. Aurrekontu batzuk eta bezapean eramatea, aurrekontu batzuk kudeatu ezinezkoak. Hori gerta ziteken. Eta harritzen hau, zuek harritzea, ni zuek bezala ohituta nago koldok deitzera WhatsAppen bidez. Bozeramaileen batzordera. Berdin dio ze gai, izan daiteke adierazpen formal bat, edo gauza larrietarako ere. Eta kasu honetan, deialdia bezala, edo bertan bera uzten zela, WhatsApp bidez egin zitzaigun. Beraz, ez da inorrezkutatu. Ez da baidar lehendik eginda zegoelako osoko bilkura honetan. Koldo, Iturbe? Simplemente dos ideas. Bi ideia besterik ez nahiko nituzke aipatu. Batetik, bai, baliteke hobe genitzakela komunikatzeko bideak, baina gobernu taldea gaizki gogoratzen ez badut, arratsaldeko ordu batetan jakin izan zuen Alderdi Popularrak ez zituela babestuko aurrekontuak getxon. Jarraian, WhatsApp bat bidali genizuen eta email bat ere bai, eta berriz ere errepikatzen dut baliteke, hori hobetu alizatea bai. Zenbait bilera dei daitezke, baina arratsaldeko ordu batak eta 10ean, hau da, deitutako osoko bilkuraren aurreko egunean ordu batak eta 10etan. Bestatu uste dut, beraz uste dut bere halakotasuna handia izan zela, agian formalki onargarriagoa izan liteken, bai, baina nik uste dut nahiko ondo kudatu genuela egoera hori.
Amaitzaren noa, ni bakarrik, zuzenean azken batean kudeaketan eri dagokirako, ezta? Yo comparto con Koldo, primero, que... Koldorekin ados nago, bai. Kudeaketa beti hobe daiteke, bai, ez daukat arazorik hori onartzeko. Egia da, presa geneukala, denbora estua zela eta ezoiko egoera batean geundela. Eta egoera horietan, aparteko egoeretan, askotan zaila izaten da, are zailagoa izaten da erantzuna kudeatzea. Hortik aurrera... Elevarlo al pleno como no elevarlo. Demokratikoa da, plenora ekartzea eta ez ekartzea. Nik uste dut gauza biak direla demokratikoak eta mundu osoko legebiltzarretan exekutiboak, hau da gobernu taldeak aurrekontu proposamen bat aurkezten du, babes aritmetikoa badauka hori aurrera atera dadin eta hori logikoa da, guztiz logikoa da, bai, esan dezakegu komenigarriagoa izango litzatekeela hausnarketa hori osoko bilkuran aurkeztea eta hortik aurrera, bai, ulertzen dut planteamendu hori eta ulertzen dut talde politiko batzuek aukera hori proposatzea eta, bueno, dena delako aterako da, bai, susceptiblea da, onagarria da, zilegia da eta emendakin asko egon daitezke, onar daitezke, aurka daitezke eta Txefolandak esan duen bezala, aurrekontu Frankenstein bat atera daiteke, aurrekontu ona edo txarra, baina bai, ulertzen dut argi dago guk erantzukizuna daukagula hemen, gobernu honetan eta guk uste dugu aurrekontua oso garrantzitsua dela. Hainbeste, non osoko bilkuren ateratzen dena logikari erantzun behar dion, hau da, planteamendu logiko bat egon behar da, eta askotan horrek aurrekontua babesten duten indarren logikari erantzuten dio, normalean. Askotan aurrekontuak babesten dira eta naiz eta gardentasuna bermatzen dugun eta osoko bilkurera eramaten ditugun parte hartzeko eta bozkatzeko horrek ez du esan nahi eraginkorragoa denik, baina gurea da tresna bat, tresna politiko bat eta koherentziarako akordioa behar dugu. Demokratikoa dena, erantzulea dena eta salagarria dena da, aurreti asko pausoa, urratsa, eta hori da negoziazioa, elkarrizketa, eta hor erakusten dugu bakoitzak nolakoak garen, eta legegintzaldi honetan guk erakutsi dugu, bakoitzak erakutsi dugu nolakoak garen. Batzuek WhatsAppa erabiltzen dute, batzuek ez dituzte onartzen dauden baldintzak negoziatzeko, beste alderdi batzuek akordio batera heltzea albidetzen dute eta azkenengo egunean beste bertan bera uzten dute eta beste batzuek ez dute negoziatu nahi. Beraz, denok erakusten dugu nolakoak garen eta gero ezoiko egoera horren aurrean erantzuten dugu. Bai, agian hobe egin genezakeen, bai, agian bozeramaileen batzordea deitu behar zen, bai, onar dezaket. Baina ezin dugu esan antidemokratikoak garenik, ez. Errespetua daukagunik ez dut hori onartuko. Eta barkamena eskatzea, mesedez. Hau, kudeaketa politikoa da, udal bat da. Talde politikoak gara eta pertsona batzuk honetan dihardugu. Eta honetan ari gara lanean eta gainera serio ari gara lanean. Eta nik uste dut barkamena beste batzuek eskatu beharko lituzkeela. Izan ere, ezoiko egoera beste batzuek eragin dute. Nik uste dut nire azalpenak eman ditu dela, herritarren aurrean. Eta nik uste dut ez dugula hori egin behar, hau da, ez dugula barkamena eskatu behar guk, pairatu dugulako egoera hori. Bai, hobe dezakegu, hobe genezake horretan, baina ez dut onartuko antidemokratikoak izan garenik izan garela esatea. Eta hori argi utzi nahi nuen niri dagokidalako, ni naizalako udal honetako eta krisi nolabait esateko honen kudeatzailea. Mila esker. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Bai, ados egon gaitezke, baina aurrekontu Frankenstein hori aipatzea, denok egin genitzakelako proposamenak eta gobernu taldeak ez lukelako hori proposatuko edo hori babestuko, ez dakit hori errespetuzkoa delako edo nahitaezkoa delako gobernu taldeak edo EAJak babestea. Bai, EH Bilduk jadanik aipatu du aurrekontuak osoko bilkuretara eramaten direla aurretiazko akordiorik gabe eta bai, ziurazki Frankenstein aurrekontua aipatzea udal horietan ez da egokitzat hartuko. Nik uste dut ezin dela horrela hitz egin tresna horren inguruan. Bai, ados gaude, aurrekontua tresna bat da, baina denon tresna da, ez ituntzen dutenen tresna bakarrik. Eta nik uste dut horretarako gaudela hemen. Herritarrok hautatu gaituzte eta guk eskubide berbera daukagu. Zuek daukazuen eskubide berbera daukagu oposizioan gaudenok. Beraz, nik uste dut aurrekontuak horrela deskribatzea, hau da, gobernuarenak bakarrik izango balira bezala hitz egiten
da niretzat lekuz kanpo dago. Guretzat aurrekontua ez da bat ere Frankenstein aurrekontu bat, gainera, honesten bada gobernu taldea izango da azken finean erabakitzen duena, hemen honesten den dirua egikaritzen duen, edo ez, beraz, Frankenstein, depende, segun, honetzi daiteke eta gero ez egikaritu, gauza askorekin egin da, hori hemen ikusi dugu eta inork ez du hori Frankenstein bezala deskribatu eta ez da izan hainbesterako, beraz ez dugu hain ondo ulertzen aipatutakoa, beraz mesedez eskatuko nuke errespetuz jokatzea eta ez mespresatzea beste alderdi politikoen parte hartzea, izan ere egoera berdinean gaude eta akordiora heldu edo ez eskubidea hor dago eta errespetatu behar da. Berez esatakoa, denonak dira aurrekontuak ez soilik gobernu taldearenak. Mila esker. Nerea Ijarrubia. Ez neukan asmorik hitz egiteko, baina hainbat datu nahasgarri azaldu direnez, gustatuko litzaiguke erantzukizunen inguruan hitz egin da, eta uste dugu bakoitzaren erantzukizunak ezin direla ukatu. Udal gobernuak badauzka bereak noski, azken finean Madrilen gertatzen ari zenaren mende utzi baitzuen hemen Getxostarren aurrekontuak, eta horretan badauka erantzukizuna, Madrilekoak bideratu zuen aurrekontu akordio hori ere bertan bera geratzea, beraz, zuen erantzukizuna, noski zuen ardurak ere asumitu beharra dituzue agintari bezala. Eta horretaz gain ezatea hainbat datu nahasgarri izan direla eta argitu nahi ditugu izan ere aurten Getxoko EH Bilduko taldeak, udal taldeak galdera batzuk sartu zituen azaroan eta abenduan batzordean aurrekontuen inguruan eta orain dela gutxira arte ez dugu erantzunik jaso. Beraz, aurten ez dugu inondik inora azaldu baldintzarik ez dela eman, baizik eta egon gara galdera horien zain, galdera horien erantzunen zain, eta orain dela gutxira arte ez dugu erantzunik jaso. Beraz, ez nahastu herritarrak, gu aurten eta prozesu honetan zehar egon gara prest galdera horiek eta zalantza horiek argiturik hitz egiteko, eta zuek erabaki duzue, ezan bezala aurretik ere, Madrilen menpe ustea, Madrilen gertatzen ari zenaren menpe ustea Getxoko aurrekontuak. Eta horrek, zalantzarik ez, kalteak eragin dizkie ere herritarrei. Beraz, gauzak argi eta mesedez ideiak ez nahastu. Bai, nik amaitzeko. Nik uste horrelako kritikak egiteko momentuan segun ze udal talde politiko datozen zilegitasuna gehiago da gutxiago da. Nik uste dut aurrekontuei dagokionez berriz esaten dut, hemen egon badaude talde batzuk sartu direla negoziazioetan eta azkenean eurekin ailegatu garela akordio batzuetara. Hor dago EH Bildu, hor dago Alderdi Popularra. Ciudadanos udal talde politikoan aretik beti jaso dugu negoziatzeko eta akordioetara ailegatzeko borondatea. Baina ez dugu borondate edo jarrera berri hori jaso guk Getxoren aldetik. Eta hori esan behar da argi eta garbi. Ez dugu inoiz aurrekontuei dagokionez guk Getxoren aldetik proposamen sendorik jaso edo borondate ez dugu borondate sendorik ikusi negoziatzeko momentuan. Beraz, nik uste dut lehen esan duan bezala nolabait hemen bideo honetan eta legaldi honetari dagokionez eukera auki dugu retratatzeko herritarren aurrean, azken batean guk herritarrei zerbitzu emateko gaude. Bestaldetik EH Bilduri erantzunez, ondo dago, deigarria da eta titularretan ateatzeko ondo dago, baina esan behar dizuet fantasia hutsa dela zuena, esaten dozunean Madrilen menpe egon garela. Ez gara Madrilen menpe egon, ze akordioara ailegatu ginen Alderdi Popularrarekin, baina Getxoko Alderdi Popularrarekin, ez Madrileko inungo agenterekin. Beste gauza bat da, zer dela eta apurtu egin den akordio hori, baina guri dagokionez gure akordioa etxita zegon eta negoziatua izan zen Alderdi Popularrarekin, Getxoko Alderdi Popularrarekin, baina nik ulertzen dut politikoki oso erakargarria dela azken batean Madrilera aipatzea eta, bueno, sinizen baldin bozuen zuen fantasietan, sinistu, baina ez da fantasia hutsa da. Getxon negoziatu genuen, Getxon itzi genuen, eta Getxoko Alderdi Popularrarekin itxita zegoen, baina, bueno,
jarraitu dezako ze hortan. Nik amaituko dut Koldok egindako deia eta aipamena errepikatuz. Prest gaude negoziazioetan jarraitzeko eta prest gaude beti esaten dugun moduan eta hala adierazi dugu udal talde gobernu honek mailaren beste aldean negoziatu nahi duen alderdi batekin topatzen baldin bada akordioak lortu egiten ditugu. Eta demostratu dugu legealdia guztian zehar eta beraz gure eskua zabali dago legealdia amaitu baino lehen jarraitzeko akordio klabe horretan eta bakarrik espero dugu beste aldean borondate hori ere ikustea. Ze azken batean lehen aipatu da moduan herritarrek ikusi dute eta ikusiko dute zein den alderdi bakoitzaren edo talde politiko bakoitzaren erantzuna. Eskerrik asko. Bozketara pasatzen gara, ez daukagu agortuta dituzu 3 txandak. Bai, nik apuntatuta ditut. Oker ez, lau ez. Nik koldok bat eta nik 3. Bai, horrela izan da. Koldok bat eta nik 2. Beraz, ez, bat eta 2. Oker ez badago, bat eta 2. Lehenengoa eta gero nik 2. Beraz, bozketara pasatzen gara, nik bat koldo, 2 ni 3 txanda. Horrela izan da. Nik ustut, idazkari jauna, zenbat txanda euki ditugu talde politikoak apuntatuta? Nik 3 ditut. Paula Mieba, beste bat, Nerea Gijarrubia, alkatea, Faltatzen da zurea da hitza. Venga. Azkenengo txanda. Bueno, dar gracias al señor secretario por el repaso que nos ha hecho, porque... Mila esker idazkari jauna, bai, eskubidea geneukan azkenengo txanda erabiltzeko ez dugu, baimenduko esatea gu ez gara zilegi. Ez dugu inola ere hori onartuko, ez dugu zilegitasunik, ez dugulako negoziatu nahi, ez daukagu zilegitasunik, ez dugulako nahi edo ez dugulako izan nahi akordiora heltzea. Zilegitasuna berbera da, akordiotara heltzen garen edo ez. Hautestontzietan aukeratzen gaituzte eta zilegi gara horregatik. Mahaiaren gainean jartzen diren programak zilegi dira eta guk proposatzen duguna edo guk egiten duguna zuena bezain zilegi da. Guretzat politika ez da kromoen aldaketa. Agian gobernu taldea beste era batera ikusten du. Zilegi da, baina gure iritzi ere zilegi da eta gure eredua politika eredu desberdina da eta ez dugu kromoak aldatzerik nahi. Eta aukera izan dugun bakoitzean, eta aukera izan dugunean ekarpenak egiteko bilera horietara joan gara, deitu gaituzten bileretara joan gara eta mahaiaren gainean jarri diren dokumentu guztietan egin ditugu ekarpenak. Agian ez dugu egin zuek nahi duzuen bezala, baina egin dugu eta adibideak hor ditut. Ekarpenak egin ditugu aurrekontuetan, bilerak izan ditugunean gure asmoak argi eta garbi utzi ditugu, agian gobernu taldea ez dago gurekin ados, ondo, baina bertan egon gara. Ekarpenak egin ditugu musika diru laguntzeetan, terrazen ordenantzan barkatu egin ditugu ekarpenak eta hirigintzako zinegotziak esan ez duen arren etxe bizitzari buruzko bileretan egon gara, pemusari buruzko eztabaidetan egon gara eta udal gobernuak oso ondo ezagutzen dituen bileretan egon gara. Nik uste dut gobernu taldeak autokritika egin behar duela eta guk kritikatzeari utzi beharko liokeela. Guk uste dugu zilegi garela eta zuek errespetatu beharko zenuketela eta aitortu behar dela. Akordiotara heldu edo ez. Eta aurkako ideiak ditugun gora behera, guk uste dugu zilegitasuna daukagula eta hori aitortu behar dela eta errespetatu behar dela. Errespetua eskatzen badugu guretzat eta besteak errespetatzen ez baditugu, azkenean arrazoia galtzen dugulako. Mila esker. Eskerrik asko eta barkamenak eskatzen dizkizuet 4 txanda agertu baldin baditugu, nire akatsa izan da eta ez daukat problemarik onartzeko, ez da berriz gertatuko ala espero dut. Beraz, bozketara pasatzen gara, mozioaren alde, guk Getxo, EH Bildu eta Ciudadanos, abstentzioak, Alderdi Popularra, aurka, jeltzaleak eta sozialistak. Beraz, bertan bera geratzen da, eta amaitzen dugu mozioekin eta galde esken esparroan sartzen gara,
galde eskeren bat baldin badago, zinegotzien aldetik, hausea, momentua. Ez dago beraz, amaitu etxatzen bat dugu osoko bilkura. Eskerrik asko. Galde eskeren bat baldin badago, zinegotzien aldetik, hausea, momentua. Ez dago beraz, amaitu etxatzen bat dugu osoko bilkura. Eskerrik asko.